Bueno, arratsaldeko saioari ekingo diogu, gogoz eta adorez. Hitzaldi bat eta mai inguru bat izango ditugu arratsaldean, Hasteko Txomin Povedaren hitzaldia, eta ondoren, hirukide izango ditugu hemen, maiaren bueltan. Txomin Poveda, urruñarra da, soziologia, geografia eta kultura animazioko ikasketak eginak ditu, eta soziologian doktorea da. Hain zuzen, bere tesian, gizarte praktikek 21. mendeko gizarte eraldaketarekin duten loturari buruz edo ikertu du. Gaur egun Iratzar Fundazioko langilea da, eta horrez gain, denbora sobran, bagira prozesuaren koordinatzaile izaten ari da. Prozesua oraindik irekita dago, ezta? Lehen fasean ikuste lehen fasea itxi duzuela, baina, bagira prozesua da Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzalearen birpentsatze, birkokatze prozesua. Hitzaldian, gizarte mugimenduen eraldaketei buruz jardungo du, paradigma berri bateranzko ideiak edo emanez. Zurea da hitza, Txomin. Mil esker. Arratsalde on deneri, lehenik nahi nituzke eskertu nola ez antolatzaileak aukera hau emanik. Sutituko naiz gero, hainbat gauza erakusteko, marrazkiak eginen ditut, maitut marraztea, askotan egiten dut gauza abstraktuak ulertzeko nik marrazkiak berri ditu dela, behaz hori. Donc, lehenik eskerrak antolatzaileei, gaurko gaia hori da ez, paradigma berri bateruntz joiten ote giren gizarte mugimenduetan, erantzuna da bai, paradigma berri bateruntz joiten ari gira, baina ohar gisa, justu asia intzin, janai nuke, ulertu behar dela gure gizartea komplexua dela, eta transizio edo tendentzia batzu balin badira ere ez girela osoki, eta noski ez girela paradigma berri batean. Paradigma berri bateruntz joiten ari gira hor dudarik gabe. Hori zen lehen ohar bat, bigarren oharra ulertuko duzen bezala nire tesia egin dut Oksitanian, pauen, behaz frantsesez egin dut, eta horrengatik erabiltzen dudan iztegi anitz frantsesetik heldu da, behaz inahalak eginen ditut hori alik eta hobekien itzultzeko, baina ez bada ulergarri edo beste, galderetan ez dudatu galdetzea. Hori, eta azken oar bat erakutsiko dudana intzina, da ongi ulertu behar da hor ere norbanakoak gure gizartean anitzak direla, pluralak direla. Beraz, hor erakutsiko ditut logika batzu, baina dakizuen bezala, baitakit hemen badirela soziologo anitz, filosofoak, zer bat da, logika ezberdinetatik edaten dute norbanakoek. Beraz, ez hartu ejanen dudana osoa balitz bezala. Ongi ulertu behar da, jendeak baliatzen dituela logika ezberdinak eta beste. Hori ejanik. Beraz, esplikatuko dut pixkat zer izan den ene lana. Alternatiben eraikuntza, hori baita nik landu dudana nire doktoregotza ikerketan. Zer diren alternatibak eta alternatiba horiek zer egiten duten gure gizarteaz eta gure gizartea eraldatzeko maneretaz. Gerozta jende gehiago sartzen ari da praktika hortan, esplikatuko dut zer den, eta horrek zerbait egan nahi du gure gizarteaz. Lehenik alternatiba bat zer den. Alternatiba bat da aldarrikapen bati erantzuteko sortzen den aterabide zuzena. Adibide bat hartzeko, ni Euskaren alde balin banaiz,
militatzen aldut hainbat praktiken bitartez, edo sortzen aldut nire ikastola. Alderrikatzen dudana, azkenian sortzen dut berehala, nik nahi dudana hemen eta orain. Itxoin gabe irautza oso bat, itxoin gabe buruzagi edo arduradun politikoen onespena. Hori da alternatiba bat. Askotan alternatiba hitza erabiltzen dugu deskribatzeko alternatiba ideologikoak edo beste. Ipar Euskal Herrian asko erabiltzen dugu hori tresna horiek ezaugarritzeko. Alternatibak izaiten aldira sektore ezberdinetan, tematika ezberdinetan. Egan bezala izaiten aldira hezkuntzan, euskaran, haika alternatiba bat da argita garbi, laborantzan, badira pila bat Ipar Euskal Herrian, izan laborantzan gambara, izan ekoizle sistema errikoiak sortzeko, kontsumoaren zat, izaiten alda baita ere energia buru jabetzan, izaiten alda etxe bizitzan, tokiko ekonomia solidario, tokiko monetak, izaiten aldira logizia libreak, hainbat eta hainbat gauza izaiten aldira, eta ulertzen duzen bezala, Ipar Euskal Herrian, baina Ego Euskal Herrian ere eta oroak munduan zehar, badira alternatiba asko. Gauza da, azken urte horietan, badira geroz eta gehiago. Geroz eta gehiago, zenbaki kopuruaren aldetik, geroz eta jende gehiago erakartzen dute, eta tematika geroz eta gehiago unkitzen dituzte. Eta manera aski adierazgarri batean. Beaz, ni soziologo bezala, ikusten ondolarik badela zerbait gertatzen dena guri gizartean, horrek egin nahi du, hor badela zerbait agian badela lege sozial bat egiten dugun bezala, nun hori, jajera horiek esplikatzen aldiren. Hori zen nire oinahizko galdera, zerreitik gizartea eraldatzeko, geroz eta jende gehiago sartzen den praktika horien bitartez, ez eta lehen erabiltzen ziren militantismo ereduetatik. Hori zen oinahizko galdera. Gainera, arlo akademikoan, bazen olako objektu indefinitu bat, eta diskurtsoetan edo teorian utxone bat bazen hortan. Ez ginakien susen alternatiba horiek non kokatzen ziren. Gizarte mugimenduetan kokatzen dira, ala ekonomia solidario eta zeretan, hor falta ziren gauza batzu. Eta behiziki, falta zena, zen esplikatzea zer gaitik geroztat jende gehiago implikatzen zen hortan ulerturik praktika militante gisa egiten zutela. Eta horrek idekitzen zuen horlako konstatazio kontra errankor bat. Nik tesia sinuen 2015an, garai hortan ikertzen zenak izarte mugimenduetan, zen engaiamenduen bukaera. Engaiamenduen bukaera, militantismoaren bukaera. Eta egiten zena, zen Berlineko pareta erori zen momentutik, diskurtso handien bukaera egon zenetik, jendeak usten zuela gerozta gehiago militantismoa eta sartuak ginela gizarte likido batean, blebleblu. Diskurtso hori ezagutzen zuen. Ber momentuan nik ikusten nuena, da, Ipar Euskal Herrian, zela masiboki jende bat sartzen zena olako iniziatibetan. Eta egiten zuela gizartea eraldatzeko gogo batekin. Adibide bat hartzeko eta horrek piztu zuen ene gogoa zen Euskal Moetaren sojera. Euskal Moeta sortu zelarik Ipar Euskal Herrian hilabete gutietan 3.000 kide lortu zituzten. 3.000 kide, lojalde bat entzat, non bat diren 300.000 biztanle. Aski deigarria da. Hor bazen zerbait gertatzen zera. Bref, horrek zuen piztu hasteko nire ikertzeko gozea, eta hortarako erabili nuen metodo berezi bat. Hitz bat ejanen dut ala ere erabili dudan metodoaz, biajazoinen gatik. Lehena da alentogenek asmatu zuela eta alentogen zendu da dola 13 egun, biziki guti ezagutua da hemen Ego Euskal Herrian, eta berak egin duen ekarpena soziologiari ikaragarrizkoa da. Hori alde batetik, eta bigarren gauza, da metodo biziki berezi eta parte hartzailea dela.
interbentzio soziologikoa deitzen da, erabili dudan metodologia. Interbentzio soziologikoa. Metodo hori nola ibiltzen da. Hartzen dira militante talde batzu, osatzen dira militanteak. Nik osatu nituen 5 talde, 10 pertsonako 5 talde, eta talde horiek biltzen ditugu erregularki. Ez da fokus talde bat bezala. Da talde bat egonkorki biltzen duguna, eta talde hori eramaiten dugu bere praktika propioa teorizatzera. Hori da interbentzio soziologikoaren funtsa. Horrek egan nahi du, azken finean egiten dela praktikaren teorizazio bat jendearekin. Eta hori lortzeko, beraz, jende hori biltzen da erregularki. Nik bildu nituen 15 egun guziz, 6, 7, 8 aldiz, bilkurek irauten zuten ordu bat erdi 2 ordu, eta bukaerako bilkurek 5 ordu, pausa batekin eta guzi. Bilkuretan, hastapenetan, egiten dena da bizipenak kontatu, ulertu zerreitik jendeak militatzen duen, zein izan bere sozializazio politikoa, duen esperientzia, hainbat gauza partekatzen dira, eta material hori grabatzen dugu, bilkuratik ateatzean berri zentzuten dugu, transkribatzen dugu audio guzia, hitzez-hitz, osoa, igortzen dugu jendeari, guk teorizatzen dugu, hipotesiak lantzen ditugu, eta ondoko bilkurara ekartzen ditugu hipotesiak. Horren xedea da, jende hori eramaitea autoteorizatzea taldean gertatzen dena, eta kasu partikularen zera neutralizatzeko, hainiztasuna sekatzen da talde horretan. Ez dakit argi nahi zen, bai? Ok. Donc, 5 talde usatu genituen, 15 egun guziz biltzen zirenak, eta haiekin hasi ginen pixkanaka teorizatzen egiten zutena. Ideia zen, ulertzea zerreitik, beraz, sartzen ziren edo militatzen zuten alternatiba batzu eraikiz. Eta horrek, zer egan nahi duen gure gizarteaz, eta gure gizartea eraldatzeko maneretaz. Hainbat gauza bildu genituen pentsatzen duzen bezala, 1000 orrialde baino gehiago transkribatu genituen, animaliko altxorra atera ginoen hortatik, eta ondorioetan, nik aipatuko ditut, bizpairu ondorio nagusi. Ne ustez hemen merezi dutena aurkeztuak izaitea eta eztabaidatuak ondotik. Lehen gauza, da, Ipar Euskal Herriko jende horrentzat alternatibak sortze dituzte ez baita haien beharrei erantzuteko instituzio edo uin instituzionalik. Ez da tresnarik. Eskatzen delarik zerbait Euskaran ahloan, laborantzan edo beste, jendeak ez du tresnarik horren aplikatzeko. Beraz, ez du beste manerarik sortzen du bere tresna propioa. Gauza da, ez dela hori bakarrik. Bada horren atzean, politika instituzionarekiko ikuspegi zerbait. Eta hori garatuko dut marrazki batzu eginez, bai? Ok? Enekin ziztea? Ok. Beraz, egiten idazuet denboran nola nahi zen, Ulertu berdena da, usaian, gure gizartearen funtzionatzeko manera, hola, piramide moduan ezaugarritzen dugula, gehienetan, bai? Badugu azpian soziala, egun soziala, eta gainean arlo eremu politikoa. Eta konbentzionalki, eskema bat da, konbentzionalki onartu dugu uin soziala aldatzeko, egun soziala aldatzeko, politikotik pasa berzela. Konbentzionalki hori da pentsatzen duguna. Horren helburua da soziala aldatzea. Hori da ez dena galdu behar. Helburua da eraldaketa soziala bultzatzea. Eta arlo politikotik edo eremu politikotik pasatzea da molde bat, baliabide bat. Eta horren egiteko untxo ulertu behar da, badirela mekanika batzu. Azpitik gora eta gainetik bera. Azpitik gora egiteko usaian erabiltzen diren kanal klasikoak hiru dira. Lehena da aldarrikapena. Aldarrikapena, joiten gira, aldarrikatzen dugu zerbait, eta eskatzen dugu hor diren arduradun politikoei onarpena emaitea eta martxan ezartzea. Hori klasiko.
Bigarren moldea, gehienetan etortzen dena lehenak ez dolarik fruiturik emaiten da, ordezkatzea, hor diren arduradun politikoak. Horren egiteko, bada bide bat instituzio, edo arkitektura instituzionalaren barnekoa, demokrazia liberaletan hauteskundak deitzen direnak. Ok. Hirugarren moldea, gehienetan etortzen dena biak agortuak direlarik da, kanpotik pasatzea, egin abaitu ez jolastea sistemak dituen arauekin, eta kanpotik putz bat egitea, irautza zerbait egitea. Ados? Horren atzean diren praktika ajuntak edo zein izan da. Aldi guziz, hemen aldarrikapena egiten delarik, izaiten alda manifa bat, izaiten alda petizio bat, izaiten alda barrikada bat egitea garrika batean, berdin du. Ungi ulertu berdena da, bat direla modalitate batzu, kanal batzu, iristeko eremu politikora. Hori egitean bide erdia egina da. Beste erdia da, jaustea. Eta jausteko, horrek egin nahi du, izan behar dela hor, egiturak eta instituzional oso bat, martxan ezartzen duena, zen xedea. Instituzioek aplikarazten dute aldatzeko uin soziala. Ikusten da? Bai? Argi da? Bai. Gauza da, tesian dituen parte hartzaileen partetik, haiek egiten duten irakorketa, eta orokortzen alden irakorketa da, bide horiek igotzeko, geroz eta zailagoak dira, ez dut garatzen al, geroz eta zailagoak dira, eta jausteko posibilitate horiek geroz eta ahulagoak dira. Beziki, liberalismoak ekarri duen botere publikoen ahultzearen gatik. Interes geroz eta gutiago du, ibilbide hori egitea. Ez badut ikusten nik baudalarik arazo bat pestizideak debekatu nahi baditut, geroz eta zailago zait egitea bide guzi hori, igotzea gero jausteko. Bideak ikusten mani badut, azken finean bidea tubua tapatua dela, beste bide bat atximanen dut. Da hori da ondorio estatu behar dena afera horrekin. Hori da erabiltzen diren bide klasikoak, gerozta gutio erabiltzen direnak, eta jendeak sekatzen duena gerozta gehiago da soziala aldatzea sozialetik. Jendeak ezin du gehiago itxoin aldaketa oso bat. Ez du gehiago, geroz eta gutiago, geroz eta gutiago ikusten du egingarri bide guzi hori. Igotzea berriz jausteko. Beraz, egiten duena da, zuzenki, azpitik, azpirat. Horrek balio du beziki Ipar Euskal Herriaren zat, nun ez den instituziorik xede sozialak gauzatzeko. Baina, oroak ikusten duzen bezala, gure demokrazia liberaletan, eskema horrek funtzionatzen dela geroz eta gehiago. Gero matizeak ekarri behar dira, ze tesia egin dudanetik ikusi dugu adibidez pandemiak ekarri duen estatuaren esku hartze eta indarra bizitzetan eta guzi. Horrek erakusten duena da, jendeak badola bide edo kanalen emankortasunaren inguruko irakurketa bat, eta emankor ikusten duena edo ez horren arabera bideak atxemeiten ditu. Argi naiz? Ok. Bada hori. Eta horrek funtsian badu beste bide horiek nik deitzen ditut modalitateak, eraldaketa sozialerako modalitateak. Eraldaketa sozialerako modalitate horiek dira zinez errealitate soziala aldatzeko. Zinez errealitate soziala aldatzeko. Eta hor, lantzen ginuen elementuei esker, jendearekin, jendeak egiten zuena zen, haiek zuten ikuspegia aldaketa politiko eta azta guzi, gero
lehenik hartu behar dela botere publikoa, eta gero aplikatu zera, behaz gainetik egiten zela, bai? Aldiz, alternatibak sortuz, gauzak egiten zirela orain, berehala, ados? Orain. Eta azpitik egiten zirela, azpitik hemendik, hemen, eta orain egiten zirela gauzak. Horrek egin nahi du hor bazela, ardatz bat, marrazten zena, temporalitatea, zakit, egiten den, temporalitatea, ikuspegi bat. Baina, hemendik balin bazen, hemen ze denetan. Eta ulertu duzen bezala, jende berdinak, ukaiten alditu, bi ikuspegiak, ertean nuen bezala astapenean, batzuk alternatibak bultzatzea dituzte, bai, baina momentuan hauteskundeetan aurkezten dira, militatzen dute manifetan, mugimenduetan, eta bestea, ertean nuen bezala, logikak dira. Bada temporalitatea ardatz bat, hemen. Eta beste gauza bat, sartu zena solasetan eta guzi, da ze mailako aldaketa bultzatu nahi den. Eta horrek marazten zuen totalitatearen ardatz bat. Aldaketa nolakoa nahi dugu, totala nahi dugu. Gure ongiaren ikuspegiarekin bat egiten duena ahunt, ala, sekatzen duguna da aldena guti, baina nahi duguna beziki da hobetzea. Eta hor, bi logika ahunt ezberdin dira. Bi logika ahunt ezberdin. Hemen dena sekatzen bani bada, hemen aldena sekatzen da. Ados? Horrek egiten du bat direla bi ardatz egituratzen dutena gure eraldaketa sozialerako panorama, matrize horrek ezberdintzen ditu lau-lauki. Lau-lauki horiek zeintzut dira. Azken finean, nik nahi badut gainetik gero botere politikoari esker dena aldatzea nire ongiaren ikuspegitik, hori da irautza politikoa. Ados? Guti batzuk gira ongiaren ikuspegi berdina duguna, baina hartuko dugu boterea gainetik eta eramanen dugu aldaketa sozial bat, gainetik bera. Hori da irautza politikoaren logika. Nahi badut, nik gainetik gero eta denetan aplikatzea aldena, hori da arlo politiko instituzionalaren bidea, bide erreformista da. Hori da erreformismo politikoaren bidea. Hori egiten dudalarik, zinez, baden jende bat, zintzokin nahi duena gauzak aldatu. Naiz mintzo erreformismoaz hitz egiten dugun terminoetan, ostatuetan. Hor, ipatzen dut, Frantzian Jean Jaurèsek irudikatzen duen bide reformista hortazari naiz, bai? Donk hori. Eta ikusten duzuen bezala, hori da, arlo politikotik pasatuz gauzatzen diren aldaketak. Baina, jaiten duen bezala, jendeak geroz eta gutiago ikusten du sinesgarri edo egingarri edo lorgarri bide horietatik pasatzea, eta pasatzen da, geroz eta gehiago, ezkerrian den eremu hortara. Ezkerrian duguna zer da? Nik nahi badut azpitik orain eta hemen guk gauzatzea dena, gure ongiaren ikuspegi totala, hor sartzen naiz, irautza sozial, baina edo individual, edo komunitario batean. Eta sortzen dut, hemen eta orain, niretzat den esparru bat nun partekatzen dugun gizarte proiektuaren eguneko eguna. Edo iten dugu kolektiboki, eta sortzen dugu autonomoa den espazio bat, bai? Edo iten dut individualki. Eta ni, bakarrik, bestituko naiz, janen dut, ibiliko naiz, ezituko ditut ene horrak, osasun mailan sendatuko naiz, edo nahi duzan bezala nik. Hemen eta orain. Bide hori pentsatzen
pentsatzen dut ezagutzen duzuela ere. Eta hemen dugun azken kutsortan sartzen dira alternatibak. Alternatibak azken finean zer dira azpitik orain hemendik berehala aldena gauzatzea. Ados? Alternatibak. Horrek egin nahi du gure alternatiben eraldatzeko modalitate hau kokatzen dela historikoak diren bide edo modalitate horietan ze konturatuko zidezten bezala hemen lauki horiek marrazten dutena da historian zehar izan diren bide estrategiko guziak. Marxismoa, marxismo-leninismoa, erreformismoa, bide anarkista, izan libertario, komunitario, mugimendu mutuelistak, izan nahi duzuena. Eta horrek egin nahi du, gure alternatiben praktika horrek baduela baita ere, arbaso zahar bat, asoziazionismoa deitzen zitzaiona, nun bazen hor Pierre-Joseph Proudhon, anarkista frantses bat, berak zuen teorizatu bereziki kanal hori. Jendea galdezketatzen delarik tesia batean, landa ikerketa batean, jendeak ez dizu egiten, nik egiten dut, Proudhonek errantzuena. Teoriarik gabeko praktika bat egiten zuten. Eta egin duguna da, alderantzizkoa, haien praktiketatik teorizatzea. Donc hori. Eta ulertuko duzen bezala, beraz, pertsonak izaiten aldira, edo haien bizitzan ibiltzen dira, laukiz lauki, ados, bideak emaiten dutenaren irekitzearen arabera. Baita ere, gaitan aldituzte praktika batzu, lauki ezberdinetan direnak momentuan. Ados? Eta hori da, kasu gehienetan gertatzen dena. Kasu gehienetan, alternatiba horietan ari zirenek, bazituzten baita ere praktika batzu, pertsonalki, pertsona gisa, biziki altuak zirenak, exigentzia mailan, biziki altuak. Baina kolektiboan zirelarik, eman kortasunaren izenean, pragmatismoaren izenean, sekatzen zutena da, instituzio erritar bat martxan ezartzea, alik eta jende gehienen unkitzeko. Momentuan bozkatzen zuten, batzuk bai, beste batzuk ez. Eta batzuk, ukantzituzten, haien bizitzan, beste praktika mota batzu. Hori ejanik, behaz, ez dakit zonbat denbora gelditzen den, bada? Badoz. Hori ejanik, sartzen gira beste elementu bat, biziki azkarra izan dena tesian, eta prezeski lotua dena afera hori. Ulertuko duzen bezala hemen geroz eta jende gehiago sartzen da onat, ikusten baitu bide horiek geroz eta ertsiagoak direla. Interes geroz eta gutiago erakusten dutela. Eta hortan sartzen dira, baina ikusten duzen bezala, hor, badira, mota ezberdinetako aterabide batzu martxan ezartzen direnak, ez dutena ber logika. Beraz, asko, aipatu dugu gure ikerketa taldeetan, erradikaltasuna eta pragmatismoaren arteko tentsio hori. Eta hori ulertarazteko, inen dut beste marrazki xeri bat, ez? Biziki fite inen dut. Askotan, ateratzen dena, hor bat dira maila ezberdinak ulertzeko erradikaltasuna eta pragmatismoaren arteko dialektikak. Zero maila da pentsatzea biak kontraerrankorrak direla guziz. Zero maila da pentsatzea badugula alde batetik ideala, eta idealak luken sinonimoa dela erradikaltasuna, eta sinonimo gisa kokatua dela horizontea. Horizontea edo helmuga. Nahi dugun helmuga, nahi dugun ideala, eta hori dela erradikala izaitea. Parean, badugu, hemen, askotan, errealitatea. Errealitatea, errealitatea, hemen pragmatismoa,
gautzea, frantsesez egiten da l'existant. Dagoena, dugun egoera, gaurko egunean. Abiapundua dena. Hemen, abiapundua. Eta askotan, separatzen dira bi alde horiek, dira hor utopistak diren erradikal batzu, idealean direnak ameslari, eta beste aldean baitugu hor errealistak direnak, eta ulertzen edo sozial traidoriak deitzen zirenak garai batez, bai? Hor marrazten dira, azken finean, hiru tentsio, ze gauza horiek ez dira hor oposatzen. Azken finean lan duguna, ikusi dugu, penak beharrezkoak zirela praktika militantea garatzeko, eta gehiago ikusi behar zirela dialektika gisa. Dialektika gisa horrek zer nahi du. Horrek eran nahi du badela tentsio bat bi gauzen artean. Ze jendeak egiten zuen, no, nik nahi dut dena aldatu, nahi dut gizarte osoa aldatu, aspertua nahi zuen, badut ikuspegi erradikal bat. Baina, alternatiba bat muntatzen dudalarik, alternatiba hori enfrentatzen da, talka egiten du errealitatearekin, eta errealitateak ez du permititzen dena egitea. Ez du permititzen gauzatzea egunean, nik dudan ikuspegi ideala. Beraz, bai ala bai egin behar ditut auto batzu, trenkatu behar ditut gauza batzu, eta trenkatzen dudan momentu guztietan, sortzen ditu olako tentsio bat, ez? Hori bizitzen da, egitura guztietan. Izan alternatibetan, gizarte mugimenduetan, nahi duzuen gauzetan. Ekologistak, mugimendu ekologistetan, burukatzen da petrolioaren zeraen kontra, baina autoak baliatzen dira hortarako. Edo papera baliatzen da fitxak egiteko. Nahi delarik Euskara bultzatu, traktak edo hainbat gauza inmer dira frantsesak edo gaztelerez erdaldunak erakartzeko. Eta bar. Etengabeko talkak dira edo erakartzeko Euskal Mundura eta bar. Etengabeko talkak dira beti. Izan hori, baloreak hausten direlako, edo kostu gehiago dutelako, edo jende gutiago erakarriko dugulako, etengabeko tentsio batzu dira. Bref, hori dena egiteko, erradikaltasuna eta pragmatismoa funtsian jendeak egiten duena da biak behar direla. Eta ideien izenean emankortasuna sekatzen du. Ados? Hori da. Hori gehienek ulertua zuten, ikerketan zirenek, baina pentsatzen zutena zen hor bazela tentsio bat, eta bi puntak mugatuak zirela, eta azken finean falta zena zen erdibidea atxemeitea. Hor erradikala bai, pragmatikoa baita ere, efikaza izaiteko eta gozi, eta azken finean bien artean kokatu behar zela. Azken finean landu dugulari konturatu gira ez. Berda izan ez baten erdia manera epelean, ez osoki izan berda erradikala. Osoki erradikala izan berda, horrek duen erranai osoarekin. Erradikalki aldatu berda gizarte hori. Baina pragmatista izan berda osoki ere. Errealitatea unkitu, hartu eta egokitu behar da. Bida pragmatismoak duen zentzua. Pragmatismoak ez du nahi moderatua izaitea. Pragmatismoak nahi du aintzat hartzen dela errealitatea, abiapundu gisa, gauzak aldatzeko. Biak izan behar da. Biak izan behar dira. Eta azken finean erdibidea atximan ordez, hor irudikatu behar dena da, ardatz bat. Ados? Eta izan behar dela, alik eta gehien bata eta alik eta gehien bestea. Eta biak behar pisuarekin horrekatua izaiteko. Eta horreka horrek laguntzen du bide egiten abiapundutik joiteko horizonteraino. Ados? Jendeak egiten zuena zen, ni ibiltzen nahi zen arau, segitzen dut berdin erradikal izaiten, eta berdin pragmatista izaiten. Ez dut
ez dut pragmatismoa galtzen, aintzinatzen naizelarik, joiten naizelarik errealitatetik, pragmatismotik edo erradikaltasuneraino, idealeraino, ez dut galtzen pragmatismoa. Berritut biak egiten dudan pauso bakoitzean. Bai? Eta segitu behar dut, bidea egin arau, bai radikal, bai pragmatista izaiten. Bai? Beraz, hori irudikatu ginuen, marrazki batekin, eta hor baginuen, sortu ginuen, orekariaren irudia. Irudikatu behar dena da, abiatzen dela gaur egungo egoeratik, l'existan egiten hona, dagoenetik, abiatu behar da, bide egin behar da, horizonteraino, azken finean, ari baten gainean. Eta ari hortan, oreka txikitzeko, behar dela olako baja bat, oreka txikitzeko, eta baja hori geroz eta luzeago izan, geroz eta oreka gehiago. Bai? Orekatua izan behar da, bi aldeetan. Eta bi alde horietan, sartzen dena da, erradikaltasuna eta pragmatismoa. Hori. Eta sartu ginen, beraz ulertzen duzen bezala, horiek ziren bi dialektika, bi ardatz dira, osagarri direnak, eta falta zen hirugarren dialektika hori, ideala eta errealitatea. Jendeak egiten zuen, ez goaz errealitatetik idealera. Ez gira airatzen, ideala da ideala, eta ideal egonen da beti, ideala delako. Aldiz, eginen duguna da bide errealitatearen gainean, eta ideal baten polarizazioarekin. Bai? Beraz, hori irudikatzeko, eta bukatzen dut horrekin, ulertu behar dena da, azken finean, errealitatetik ez gira sekulan ateratzen. Errealitatea da errealitatea. Eta hor badugu abiapundu bat, hemen badugu horizontea, eta gure pertsoneiak egiten duen ibilbidea errealitatearen gainean kokatua da. Errealitatea da lujaren azala bezala. Lujaren azalean ibiltzen gira. Baina hartzen dugun norabidea kokatua da hemen idealen kokatua den ongiaren ikuspegi baten arabera. Ideala da airea, da ideien eremua. Eta ideien eremu hortan, batzutan, formalizatzen dierarik, ikusten dierarik, batzutan badira odei batzu, ongiaren ideia kontzeptualizatzen dutena, eta guk egiten duguna da pentsatu, odei horren azpian badela hor oasis bat desiragarria dena. Eta beraz egiten duguna da, ibili, oasis hortaraino. Eta hor, gure erradikaltasun eta pragmatismo aferak zer egiten du. Pragmatismoa da lurrera ekartzen duen indarra. Balin bada pragmatismoa bakarrik lurperatzen gira. Eta egoiten gira den egoeran. Ez gira gehiago mugitzen. Beraz, hori konpontzeko zer behar dugu. Erradikaltasuna. Eta erradikaltasunak egiten duena da proiekzio bat baikorra. Eskema bat da, proiekzio baikor bat gure ongiaren ideieruntz, eta proiekzio ezkor bat etxaiaren gizarte proiektuaren idealizazioarekiko. Bada erradikaltasun baikor bat eta erradikaltasun kritiko bat, beti. Gehienetan. Eta bi horien batuketak egiten du, hemen, bektore gisa pentsatzen bane badugu, orekatua dela, bai, idealen esparruan proiektatzen dugun erradikaltasuna, eta hemen errealitatearen edo errealitateruntz proiektatzen dugun pragmatismoa. Eta horrek permititzen du justu lujaren azalean egoitea. Pragmatismoa falta benin bada, airatzen gira. Eta hor, gertatzen dena, frantzez egiten da, hor sol. Lujetik kanpo.
haien espajuan egoitea bakarrik. Beraz, hori da, hor tesian parte hartu dutenekin teorizatu dugun eskema, den eztabaida, afera hortan, non badugun erradikaltasuna, pragmatismoa, errealitatea, ideala, abiapundua eta horizontea, gero eztabaida da nola ibiltzen giren. Eta ibiltzeko jan pausuka egiten den, pitaka, edo jan salto bat egiten den kolpez. Eta hori beste eztabaida bat da. Hori eztabaida estrategiko bat da. Ustez ez dakio denborarik, esperot interesgarri izan dela, eta hor batugu momentu bat trukatzeko edo hortaz, edo beste gai batzuetaz. Mil esker. Eskerrik asko Txomin. Oso interesgarria eta oso grafikoa. Egia esan da, pozgarria da oraindik halako arbelak erabilgarriak izatea. Argia joaten bada ere. Norbaitek iruzkinik edo galerarik egin nahi badu. Barkatu. Ni bitartean galderatxo bat egin niztuko bai. Zera... erradikaltasuna, pragmatismoa... Zera... tensio horren barruan edo... esan duzunez metodologikoki, hainbat... taldetan eta ez da, aritu zaretela, bildu zaretela, akaso nabaritu duzu adin edo belaunaldi talkarik horri daukien, esan nahi dut segur asko bagatoz narratiba handien edo errelatu osoen edo garai batetik eta hoien porrotetik edo, akaso. Eta akaso, ez dakite, militante nagusiak igual atxikitzen dira gehiago halako ideal edo erradikal zeretara eta gazteagoek agian bultzatzen dute pragmatismorantz edo ekintza alternatiba xumeagoak edo proposatzera edo, ez dakit, edo hor adin arteko zerarik nabaritu duzu? Badira ezberdintasun asko, baina ez termino horietan. Ez termino horietan. Bai zahetan, bai gazteetan, bada militantismoaren, militantismo eredua zaldatzeko goxe bat. Baita ere zahetan. Eta beziki, jena edut, militantismo eredu ortodoxoak bizi izan dituzten horien partetik aldarrikatzen dena da militantismo ortopraxikoa deitu dudan eredu bat, non jendeak ez duen gehiago soilik doksa batekin bat egin nahi, baiziketan nahi ditu bere eguneroko praktikak bat egitea berak dituen kontzeptu balore edo bizi ereduarekin. Eta hori bai zahetan, bai gazteetan. Hortan ez da olako hausturarik eta gaztean aldetik gauza bera atxemeiten da, me gaztek baituzte baita ere ideal batzu, me pila bat gauza da, ez dutela baitez bada hori ez dute baitez bada korrente dogmatiko teorikorik hori egituratu duen, badute gizartearen ikuspegi bat eta saiatzen dira gauzak aldatzen alduten bezala, baina zaharrak bezala, funtsiona. Hortan ez da, benik ez dut nabaritu.
Beste norbait? Beste zerbait? Ze alternatiba ze mugimendu aztertu zenituen, eta, bueno, badakite hauek eskemak dira, eta nolabait simplifikatzen dutela, ez? Kontua, baina egin duzun azken honetan, ez? Errealitatetik helmugaragoaz eta nolabait ideala eta errealitatearen orekariaren hori edo nunbaiten mugimenduren baten edo mugimendu edo kolektibo alternatiba baten une jakin edo ekimen batean topatu duzu, horrek ez da nola esan, halako orekariaren irudi hori gauzatu da nunbaiten edo? Alternatibetan, mehaz, bazien pila bat. Bazien pertsona batzu komunikabide esparruetatik, Euskal Irratiak, edo izan kaseta, paperezko kaseta batzu, Seaska, AEK, kooperatibetan ibilitakoak, logiziel libreetan ibilitakoak, toki komunetan, alternatiba erakundean ibilitakoak, zinez denetarik bazen laborariak ere pila bat, biziki anitza zen. Nik nahi nona zen panorama alik eta anitzena izaitea, preseskia japatzeko hor aman komunean zuten zentzu kolektibo hori. Ez nahasi nituen pila bat, bai belaunaldi, bai lujalde, genero, ibilbide, jatorri, dena. Eta batzutan banituen burasoak talde batean, hojak bestean, edo alternatiba baten zuzendari batzu talde batean, langileak bestean, laguntzaileak bestean, hori, ez dakit erantzun dudan galderari, bizikian itzazen. Eta gero, erradikaltasun, pragmatismo eta gauzakuzi horietan, ez da etzen olako teorizaziorik. Hori da tesiarekin egin dugun ekoizpen propio bat, haiekin egin duguna. Egan bezala, guk irakurtzen genituen zituzten talkak, ez dituzte gula formalizatzen, noski, haiek kondatzen dituzte, haien laborantza elkartean dituzten talkak, nuno batzuk nahi duten ideki eragin gehiago ukan, laborariak sartu behaz ate ideki batzu izan behar diren, eta beste batzu erten zuztenan kalitate mailan, exigentzia mailan, azkartu behar dugun, joan behar gira gehiago guk defenditzen dugun laborantza ereduruantz. Gauza hori pausatzen da talde guzietan, eta behazetzen olako zerarik aldiz, bada bizi elkarte hortan eta hortik ibili direnen partetik, hor ere egin dute urte luzetan, duten esperientziatik, teorizatu zuten nunbait, erradikaltasun eta pragmatismoaren behar horiek. Bai erradikaltasuna, bai pragmatismoa bertzela, biak berzirela. Baina etzen urgunago joiten. Donc ez, ekoizpen horiek, irudi horiek, dira tesiari esker sortutakoak. Erantzun dut? Okay. Horrela utziko dugu, orain maindu dator eta mainduaren ondoren ere izango batera gehiago, galderak eginak egiteko. Eskerrik asko benetan, Txomin. Esker zuai. Orduan, zatozte pixkanaka, mesedez. Mainguruko hiru partaideak.
Bueno, entzuten da, bai. Arratsaldeko mahai inguruari helduko diogu. Bueno, goizean izan dugun mahai inguruaren tankerako izango da, egiturari eta plantamenduari dagokionez. Orduan, bueno, Loreak goizean egin dituen aurkezpen orokor batzuk eta, begira, nik egin beharrik ez. Goizean bezala hiru ataletan edo banatuko dugu, eta horrela egingo dugu aurrera. Aurkeztuko ditut hiru hizlariak, nire eskuinean lehenik Joanes Igeregi, Santa Maria, sopelarra da, Sukarroria talde ekologistako kidea, ekologismo sozialean edo kokatzen da, segun, irakurri dudanagatik, eta helburu nagusia luke, trantsizio ekologiko justu bat sustatzea edo gauzatzea. Joanesek humanitateak eta enpresa lizentziatua ikasi zuen, gero gradu ondoko pare bat ere bai, horietako bat, Euskararen jabekuntza, kudeaketa eta hizkuntza praktikak 21. mendean. Eta gradu ondoko honen hildotik edo aritu da aurten uste dut, bai, zera, Euskararen kolapsoa, ala, kolapsoaren Euskara hitzaldia emanez hemenetan. Eta hor, hor uztartzen ditu, bioaniztasunaren, ekologiaren eta hizkuntza zein kultura txikien biziraupenaren arteko lotura. Garabide elkarteko kidea da 2008tik, gaur egun lantalde teknikoan ari da lanean, eta Kolombia, Ekuador eta Guatemalako proiektuen ardura dauka, bertan. Urte hasieratik jakinen gure aldizkarian idazten du, zenbaki bakoitzean artikuluska bat, eta berak bere hitzetan, hanka bat hizkuntza lankidetzen dauka, eta beste bat mugimendu ekologistan. Nabarituko dugu hori gero, zer asko. Bigarrenik, Ana Mezo Basaraz, Larrabetzuarra, ikasketaz kimikaria eta irakasle erretiratua da, eta Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kidea. Mugimendu hau 2018an edo jarri zen martxan, eta, denok ezagutzen dugu batik bat, egiten dituen aldarrikapenengatik, eta, astelenero hemenetan egiten dituen, antolatzen dituen konzentrazioengatik, ezta? Aldarrikapen oso zehatzak ditu ikusgarrienak esango dugu, ezta? Pentsio minimoarena, edo gutxieneko soldatarena, baina hortik aurrera ere, eskubide zerbitzu sozialen, zaintza ereduen eta genero arrakalen da inguruko hainbat gogoeta eta proposamen ere egiten dituzte. Eta hirugarrenik, mailan gazte gehiago dagoen arren, gazteen abera, Aitzol Gil San Vicente Pla, Endaigarra, medikuntza ikaslea da, Euskal Herriko Unibertsitatean, eta, Baionako Bernat Etxepare Lizeoan ikasle mugimenduan trebatua edo hasitzen, eta gaur egun Xuti Gazte, Ipar Euskal Herriko gazte mugimenduko kidea da. Gazte ezkertiar, abertzale eta feministen mugimendu gisa, ezta? Definitzen du bere burua, Xuti Gaztek. Eta, beren kezken artean, etxe bizitza, prekaritatea, ikasketak kanpoan egin beharra, Euskararen inguruko trabak, bortizkeria matxista. Eta, hola xasiko gara orduan. Lehenik eta behin, goizean bezala, lehenengo atalari helduko diogu, edo lehen gai horri, alegia gutxieneko kokapen bat, bakoitzaren mugimenduaren gutxieneko kokapen bat, nik gauza batzuk esan ditut.
batipat akaso, ez da, pixkate laburtzaren, zertan zentratzen diren, zein diren borroka, gaur egun, ez da, zuen jardueran, borroka nagusiak edo zein diren, eta gero baita ere, pixkate zailtasunak eta indarguneak zein diren, ez da. Bai, barrura begira, ez da, zuen mugimenduetan, talaren martxari usteko, eta indarrak biltzeko, eta baita ere kanpora begira, ez da, gizartearen gana heltzeko. Bai, hasi zuen, Joanes. Aurkezten gauza biarrek apur bat, nire bugari buruz ez dute askoz gauza gehiago esango uste dute nik enukela hobeta aurkeztuko. Sukarroria talde ekologistako kidanek, esan duen bezala, ez baldin badakizue, segurazki asko ez duzu jakingo, Sukarroria Bilbo inguruko talde ekologista bada, 2019an sortua, da berez hasiera baten sortu zen, Tosuko landa okupatzen zebilen jende baten bitartez. Ez dakit hori erantzun zenuten bere momentuan, Getxoko hirigintza plan baten kontra, landa bat okupatu zutela horre Andramari inguruan, Getxon. Eta hori desalojatu zuten bere garaian, eta hortik ateratako kide batzuek erabaki zuten beste eragile bat sortzea. Baina, naiz eta oso borroka lokal batetik sortu, hasieratik Sukarroriaren helburua izan da krisi ekologikoarentzako erantzun bat josten hastea edo gure inguruan, baina ikuspegi nahiko global batetik. Globala zentzu bikoitzean, ez? Batetik ikusten dugulako krisi ekologikoa arazo global bat dela, mundu mailako arazoa dela, lekuan lekuko erantzunak behar dituena, nola ez, baina dimentsio global hori biztatik aldu gabe. Eta bestetik, iruditzen zaigulako ezin dugula krisi ekologikoa, borroka ekologista ezin dugula ulertu bakarrik ikuspegi kontserbazionista batetik. Helburua ez dela bakarrik irudietan agertzen zaigun hartzpanda hori izotz plaka baten gainean hiltzear dagoen hartz hori salbatzea bakarrik ez dela, ez kontua. Borroka ekologista oso lotuta dagoela beste borroka askorekin, eta kontuan izan behar dugula ez bakarrik natura zaindu behar dugula, baizik eta gu ere natura garela, naturako baliabideak behar ditugula bizitzeko eta baliabide horiek mugatuak direla, ez? Eta orduan borroka ekologista planteatzen dugunean, iruditzen zaite kontuan izan behar dugula nondik ateratzen diren bizitzeko behar ditugun baliabide guztiak, baliabide horiek erausteko ze inpaktu daukagun hegoalde globaleko herrialdeetan, herri indigenetan, nola banatzen ditugun gure artean, baliabide horiek, eta hor sartzen da justizia sozialaren komponente oso garrantzitsu bat. Eta gero zelan banatzen ditugun ere, baliabide horiek gure eskura jartzeko lanak, ez? Zentzu horretan, esango nuke, borroka ekologista oso borroka globala dela, ondo ulertu ezkero, eta horrela ulertu nahi dugu. Ez dakite, hortik aurrera gure indargunetan edo insartu, edo igual gerorak utziko dugu, edo... Bai, ez dakite. Antolakuntza igualia jardunaldien gaira edo gehiago etorrita, antolakuntza ere badokionez, esango nuke oso mugimendu asamblearioa eta horizontala garela, txikitasunak ere albidetzen du hori, ez? Segurazki izango bagina masa mugimendu bat eundaka pertsona biltzen dituen ezingo genuke berdin funtzionatu. Eta lehen goizean askotan aipatu da geruzen kontu hori, ez? Iguale 3 geruzatan banatuko bagenu gure mugimendua, ez? Eta geruza zentral baten baldin badago, karrotik tiraka dagoen jendea, eguneroko lanean dabilen jendea. Gero bigarren geruza baten kokatzen badugu, nisean behin laguntza bat ematen duen jendea atzoz nantzan bat eginda, kartelak jarrita, edo olako lan puntuala lagunduta. Eta 3. geruza baten baldin badago jende bat gure kintzetara hurbiltzen dena noizean behin, edo gehiago ikuspegi kontsumitzaileago batetik dagoen gure bueltan. Nik esango nuke mugimendu baten logikoena dela kanporantza joan ala, gero eta jende gehiago egote, ez? Guk igual zentzu horretan, esango nuke, nahiko irudi arraroa daukagula, badaukagu zentro bat, momentu honetan dozena bat lagunekoa elkartea osatzen eta egunerokoan hor gabiltzanak, oso implikazio handiarekin esango nuke.
Gero, beste pertsona batzuek laguntzen digute ekintza puntual batzuetan, noski, baina gero aldi berean esan nuke gure bigarren geruza horretan daudenak direla beste mugimendu batzuetako geruza zentraleko kideak, hau da, beste inguruko, beste gizarte mugimendu batzuetako pertsonak, noizean behin engainatzen ditugunak zeo zertan laguntzeko. Baina gero, bai iruditzen zait, hor, igual indarguneak horretan dauzkagu, lehenengo bi geruza horietan daukagun implikazio mailan eta horizontaltasunean, baina gero bai iruditzen zait, sekulako arazoak dauzkagula gizarteko sektore ez militanteetara heltzeko eta beste sektore horiek gure borrokara erakartzeko. Eta esango nuke sekulako amildegia dagoela, igual horretan geroago sartu gaitezke, ez dakit gaurko hitzaldiaren gaia, baina esango nuke sekulako amildegia dagoela, krisi ekologikoak eta kartzan erronken artean, eta gizarte bezala ematen ari garen erantzunaren artean, iruditzen zaite, ez dakit historian izan dugun erronka garrantzitsuago bat esku artean, igual gehiagi esatea da, baina bueno, eta asko kostatzen zaigu, ez dakit, manifestazio baten 500-600 pertsona baino gehiago elkartzea, eta ez zait okurritzen ze beste borrokak izan dezakeen epe ertain baten gure eguneroko bizitzetan inpaktu handiagoa gaur egun krisi ekologikoak izan dezakena bezala. Baina, bueno, hor utziko beperengoz, gero ja tono positiboago baten abetzen dugun. Bai, arrastion, eta, bueno, eskerrik asko jakineri eta ue urite Usurbilko udalari, gonbidapenagaitik, eta, bueno, aurkezpenanik ez dut, neko aurkezpenik egin dozu. Nik esango nuke dozelan ere, pentsio dunon afera hau ez da bakarrik Euskal Herrian bizi dugun afera bat, Espainiar estatuan ere badago afer berbera, dute barik, Frantziako estatuan be ikusi dugu, hor daude mobilizazio guztiak eta bar, eta Europa alde honetan, mendebaldeko Europa honetan ere, herrialde gehienetan problematika oso desberdina dago. Hor, distantzia batzuk daude, eta matizazio asko egin beharko litzake, baina esan nahi duena da, gitxienezko pentsio baten aldarrikapena oso zabal dabilela munduan zehar. Munduan zehar ez, esango nuke Europa mendebalde honetan. Esan da moduan, gu hasi ginen kalera irteten 2018ko urtarrilaren 15ean. Eurretik beste ni orduen bihurtu nintzen pensionista, baina eurretik beste pensionista batzuk paseuden ja lanean. Beste modu betera, oraindik konzentrazioak eta egin barik kaleatan edo plazatan. Baina, orduko Fatima Bañezek agindu zuen 0,25aren igoera gure pentsioatarako. Eta hori izan zen, edalontzio horretan falta zan tanta, zerake urak gainezka egiteko, ezta? Oso modu espontaneoan batu ginen. Horre, gatxapan bitartez, edo agosauko zer horren bitartez, jente hasi zen batzean eta momentuz behintzat gaur arte. Herri hiriburu eta herri pilo baten batzean gara, edo elkartzen gara, plazetan elkartzen gara astelenero, 5 urte terdi da, hori egiten ari garena, eta hor kontu da, guk aldarrikatzen duguna da, pentsio duin eta justua eta nahikoa guztiontzat. Honek esan nahi duguna da, guk nahi duguna da, bizitza duina eta justua eta nahiko modu honean, ez, honean bizitzeko lain izatea, ezta? Horregaz batera, aldarrikatzen dugu, gaur egun lan arloan dabilen jentea esan edut, pentsio duna ez dan beste guztientzat ere, guk, badakizua, gure aldearrikapenetan badagoela gutxienezko soldata bat ere, ezta? Hori ere eskatzen dugu. Hori da, guretzat hori da egiten duen gauzerik eta ikusgarriena edo bentsate ez da zabal dabilena gizartean. Eta, egoerari buruz zango nuke, egoera neko honean ari dela momentu honetan mugimendua. Kontuan hartu da guk badugula adina, 65 urtetik gorakoak
gara gehienok, badago bat amat gazteagoa dana, eta ez hori bakarrik, esan nahi duena da, gehienak momentu honetan aktiboan eta mugimenduan oso modu gogorrian lanean eta oso implikatuta daudena dira, gehienak dira 75 urtetik gorakoak. Hori batetik, eta gero bestetik astelenero honen beste plazatan egotia, eta gitxi gora bera beti kontabilizatzen dugu, eta gainera oso matematikak oso argiak egiten ditugu, kontakizun oso argia egiten dugu, eta 4.000 lagunetik gora batzean gara plazatan astelenero. Horrek nik uste dut frogatzen duela, movimentu badagoela ondino osasuntzu. Guk zelan funtzionatzen dugu? Orokorrean, zuk ere esan duzu, guria ere asamblearioa da. Guk ez dugu zelango menpekotasun ekonomikorik ez organikorik beste inorekin. Eta horrek, batzutan estutu egiten gaitu, zer dirua ere behar izaten da, baina bestera batera horrek ematen digu izugarrizko askatasuna guk pentsatzen eta erabakitzen dugun hori egiteko. Eta egiteko guk pentsatzen dugun moduan. Normalen diruak eta, badago salbuespen mate edo beste, ez da, baina diruak gure poltsikotik irteten du, baina, edo bestelako ekibinetatik, ez da, zozketak egiten dugu eta bar. Gure, batezbe, Euskal Herrian funtzionatzen dugu, baina batezbe ego Euskal Herrian. Herrialde bakotxak badu bere idiosinkrasia zandeigun, eta horren arabera gure egiteko moduak desberdinatira, gure koordinazio moduak eta desberdinatira. Nik esango nukena da, Araban eta Nafarroan plataforma desberdinak daude, gero hitz egingo du horren ganean, hitz egin behar bada, eta horiek koordinazioa bai Araban eta bai Nafarroan da plataforman arteko koordinazioa. Gipuzkoan gehiago beda bailaraka egitea eta Bizkaian astero egiten dugu hiriburua Bilbo eta Bizkaiko herri guztien arteko koordinazio batzarra. Bizkaia da nik dude barik, nahiz eta Euskal Herrian ibili, Bizkaia da dude barik gehien ezagutzen duena eta Bizkaian asteroko bilera koordinazio horretan batzean gara 200 lagunetik ora. Hor, herri eta hiri guztiak, hiria eta herri guztiak daude, ordezkatuta. Hortik aparte, egiten duguna da, Euskal Herri mailako koordinazioa egiten dugun Gasteizen, hilean behin, gaur egon dain zuzen, ni hemen nago bestela han egongo nintzen. Eta gero, Estadu Espainiarrean ere, egiten ditugu koordinazio bilera batzuk. Egiten ditugu, herri eta erkidego batzutako kolektibo, plataforma edo taldeekin. Baina hor beti bakotxak. Eta egiten ditugu koordinazio hauek dira ekimen batzuk eta planteatzen direnean eta alkalegaz batera egiten ditugunean ekimenak horretarako egiten ditugu koordinazio bilerak. Baina beti bakotxaren autonomia errespetatuz. Nien haren ez dakizer eta bestia ez da niren ez dakizer. Bakotxateko bere autonomia guztiz autonomoak gara, baina hor dago erderaz izaten duten moduen eta Espainian eta barda unidad de acción, ez besterik. Gure helburuak, nik uste dut gure eskakizunak lehen ere aipatu dugu, ez da gure eskakizunak nahiko zabal, batzuk bintzat nahiko zabal entzuten direla, medio baten eta hasi gara entzuten. Baina nik uste dut esan daitekela, gure eskakizunen oinarrian eraldaketa sozialaren bide bat badagoela. Nik ez dakit, erradikalak garen, pragmatikoak garen, asko gustatu zait, orain entzun duguna, zer garen, baina edo alternatiba batan edo zer dan, baina nik uste dut, hor dagoela, ezta? Guk nahi duguna da, mundu guztiarentzat bizitza duina, eta mundu guztiarentzat esaten dugunean da hori, ez da? Zan nahi dut, oso garbitxi nahi duena da, gure movimentu honen lana borroka
egiten da guztia ez da bakarrik gaur egun pentsiodunak garen personantzat. Seguria, guk lortu dezakegu, ez da KPI-en igoera, edo igoera handiagoa, edo gure eros maila galdu dugun hori barriro rekuperatzea, baina hau bada duda barik, ez? Guk ere jarraitu behar dugu bizitzen eta garestitu da moduen bizitza, behar dugu, hori guzti hori, baina etorkizunera begirako mugimendu bat da. Nahi duguna da zera Espainiatik etorri diren reforma guztiak eta horiek indargabetzea guztia, eta reforma horietan ez dago bakarrik gure ganako murrizketea, baizik eta guretzat ere etorri dira murrizketa batzuk, baina batez ere gure atzetik datozen beste belaunaldi guztientzat eta batez ere gaur egun lan produktiboan ari dan jentearentzat. Orduan, hori ere nik uste dute konzeptu importantea dela, da etorkizunera begirako zer bat, mugimendu bat, gaur egunekoa bai, guk ere bizi behar dugulako, baina baina honek, guzti honek, ekartzen ditu, zailtasunak eta indarguneak ez da. Arro egon bagaude, eta hau humildade guztia esaten dut, ez? 5 urte terdi eta gero, oraindik kalean egotean ikuste dut badala, apaltasun guztiaz, baina arro egoteko modukoa, ez da? Claro, hemen kontua da, bakotxak baduela, hemen ez da inor libratzen. Eta gure gorputzak desgaste bat, nire gorputza badauka desgaste bat, eta nireak eta beste guztienak. Dordenek isotasun bat ez baduzu, bestia duzu, eta zan nahi dut, baina badago indarneko horik eta dorreke, ematen digu, ez da, arrotasun puntu hori eta danakoa. Eta baina arro gaude, gure eskakitzunen oinarrian dagoen beste usu bata, aberastasunaren banaketa justo bat, hori da aldarrikatzen dugu. Gaur egungo pentsiodunon kasue, zein, hemendik urte gitxira edo hemendik beste urtera izango diren pentsiodunen arazoa, dagoen aberastasunaren banaketa hori modu justuan eta modu bidezkoan egingo balitz, behar bada gaur egun ditugun arazo asko eta asko konponduko lirateke, ez da? Eta gainera, hau dana, erakunde sozial eta beste eragile batzuekin eta partekatzen dugu eta gainera, hori da. Eta, zailtasunak ere baditugu, behar bat entzun izango duzuen, ez dakit, movimentuan bertan disidentzia ere izan dugu. Kide batzuk nekia ere erakusten dute. Claro, kontu da, borroka hau ez dela, ez da egite, 1 metro egitea hau da, maratoi bat. Eta, claro, gero egiten dugun lanaren erritmoa mantentzia batzutan, koste egiten da, nekosoa da, ez da? Baina, indarguneak, barriro aipatzea gaitik, nik uste dute 5 urte eta gero, oraindik, bizirik eta kalian egotean, nik uste dut hori bere horretan indargune bat ala. Gero, beste kontu eta, guk egiten ditugun planteamentzu batzuk, ziren ulertzen hasieran, esate baterako. Pentsioen ganean hitz egiten dugunean, pentsio kontributiboak direnak, esan nahi dut. Ni lanian egonar, lan produktiboa egiten, kotizatu egin dut, seguantza sozialean, eta orain badaukat pentsio bat kobratzeko eskubidea. Zer gertatzen da, ni baino, batez be, ni baino edadez zaharragoak diren andraskoen kasuan. Hoiek, 70ko hamarkadan, horreko mendeko 70ko hamarkadan, edo 70ko hamarkadan, edo inkluso 80ko hamarkadan, legiak babestu barik, eta lan produktiboa egiten ibili baziren be, etxera sartu zituzten. Eta orduen, bentzan nire inguruan, bikoteak ziren heteroak. Eta andraskoa zegoen beti, gizonezkoan menpe. Nire inguruan eta Bizkaian ezagutzen duan ingeruan, gehiena hori izan. Andrasko horiek sartu dira txera, andrasko horiek egon dira zaintzalanak egiten, ume, zar, etxeko guztien zaintza egiten, eta bestelako lanak, eta ez da ulertzen izan, emakume horiek, hemen
Ekarpena egin daiteke bi modutara. Kotizatzen edo gastua murrizten. Emakume hauek egin dutena da gastua murriztu. Esan nahi dut, gaur egun aurreskolak daude, sartxeak daude, dirua inbertitzen da, bueno, hori da beste eztabaida bata, eztabaida izan nahi dut. Sasoi hartan ez egon ez bata, ez bestea, orden lan hori modu doan emakumeak egiten zuten. Horren, kostatu zaigu, hori azaltzea eta ulertaraztea ekarpena egin daitekela gastua murriztuz. Ze emakume horiek, barne produktuan, kriston ekarpena egin dute, eta Eustatek baditu datuak. Datu horiek erabiltzen ditugu. Eta datuak, momentu batzutan, joan dira 150%. Ekarpena esan da, inkluso 150%. 50% esparketu 40. Txartu zan dut, Bueno. Gero, lortu dugu beste gozatzuk, ez da, 0,5 igoera bari, badakizua urten 8,5 igoera izan dugula. Gero, hori ere izan da oso polemikoa zegaiti, gu aberatzak eta gazteak lan prekarioa da, baina gu oso aberatzak, ez da? Horre egon da medio bat, horri bilidana errekerre, gure aberastasunak ez duela limiterik, eta, en fin, horregatanak esaten, ez da? 8,5% igora izan badugu be, horreke ez dugu, igoera horrekin ez dugu lortu aurreko urteatan galdutakoa errekuperatzerik, gure erosmen mailan. Eta gainera, igoera hori izan dugu kalean egon garelako. Hemen, edo kalean gaude, edo bestela ez gaitu ikusten. Bueno, bai. Bai, parkatu goldi ez. Bai, gaitzor. Bai. Ema motoriari. Bai. Hori, mila esker, zui gomiatzeagatik eta abantolatzeagatik. Saiatuko naiz hasieran gehiago Xuti Gazte mugimenduaren aurkezpen labur bat egiten, nondik sortzen garen, ze egoera dugun orain, zeintzuk diren gure helburuak eta zeintzuk diren momentu honetan ditugun indargune eta ahulguneak. Xuti Gazteren jatorrian egon ginen desagertu zen Aintzina Gazte Antolakundeko kide batzuk eta Etxepareko ikasle asanbladako kide batzuk gehien bat, ez? Bi motatako perfil horiek, hasi ginen gogoetatzen, hasi ginen pixkanaka formatzen, eta gogoeta horretatik atera genituen hainbat kontu, ez? Bai, beharrezkoa ikusten genuela gazte dinamika berri bat abiatzea Ipar Euskal Herrian, zabala, gazte mota eta ekarpen mota guztiei irekia egongo zena, mugimendu abertzalearekin sintonian joango zena, eta ahalik eta gazte gehien erakarriko zituena, eta borroka moldeetan ikusten genuen ekintzailetza izan zitekela bide bat zabaltzeko eta modu hortan abiatzea erabaki genuen. Egoera badugu nukleo bat trinkoagoa dena eta aktiboagoa dena, eta gero komunitate bat. Komunitate hau orain arteko ibilbidean lortu dugu gai zehatzen bidez aktibatzen eta problematika zehatzekin egin diren lanketen bidez, eta hor gutxi gora bera 70 bat pertsona lortu ditugu ekimenetan parte hartzen, ekimen desberdinetan eta Ipar Euskal Herrian orain arte egin ditugunetan. Helburuak guk Xuti Gazte sortu genuenean sentitzen genuen hutsune bat zegoela Ipar Euskal Herrian momentu hortan, gazte ezkertiar eta abertzaleentzat ez zegoela proposamen politikorik, eta pixkat hortatik abiatuz helburu nagusia izan zen proposamen hori egitea, ez? Ikuspegi ezkertiar eta abertzale batetik, eta helburu nagusia proposamen hori pixkanaka egituratzea izan zen, eta epe motzago batean referentzialtasuna irabazten saiatzea, eta gu ere zabaltzen saiatzea. Bide hontan eukitugu hainbat zailtasun eta hainbat indargune ere zailtasunen barrura begiran ustez aipagarri jende bat denbora pasa hala, sentitu dugula batzuk deskolgatu egin direla bidean
ez, jende bat, eta guk hor uste dugu parte bat izan dela bilkura guztiak adibidez Baionan egiten genituelako, dinamika ere Ipar Euskal Herri mailakoa zelako, eta orduan jendeari kostatzen zitzaiola igual bere herritik Baionara larun batero jutea, edo ez, eta orduan bai ikusten dugu horren erantzuna izan aldela gehiago proposamenak lokalera eramatea, eta pixkat jendeak ikusteko, edo ez, jendeentzat hurbilagoak diren proposamenak itea lokal mailan, ez. Bai ikusi dugu ere, zailtasun badagoela jende askok baiezkoa ematen duela, adibidez eskukolpe puntual bat emateko, edo ekimen batzuetan parte hartzeko, baina orokorrean badagoela zailtasun bat, hortatik ja militantziara edo bizitza militantziaren arabera antolatzeko jauzi hori ematerako momentuan. Eta nik uste bi gauza horiek kanpora begira ibilbide laburra izan dugula, eta orduan oraindik ez gara iritsi agian gazte sektore batzuengana edo ez, eta hori gazte eremuan ere gure momentu antzekoan beste eragile batzuk ere sortu dira, eta proiektu eta estrategia desberdinekin. Indarguneetan, barrura begira nik esango nuke badagoela nahiko kohesio handia, denok dugula erronka partekatu berdinak, denok dakigula edo denok ikusten dugula helmuga berdina, baita mugimendu abertzaleko sektore desberdinen babesa eduki dugula, eta kanpora begira ere lortu dugula ibilbide labur hontan presentzia publiko bat izaten, ekimenak egin ditugunak saiatu gara deigarriak izaten, komunikatiboak izaten, eta komunikabideekin ere lanketa bat egiten, eta orduan Ipar Euskal Herriko aktualitatean edo presentzia bat urte hontan lortu dugula, ez? Eta harrera ona izan dugula, balorazio hori egiten dugu, Ipar Euskal Herriko gazteetan, ez, guk aurkezpenak egin ditugunean, edo ikastetxeetatik feedback positiboa iritsi zaigu, eta jendeak guk momentuan genituen aldarrikapenekin konektatzen zuela, eta horrek ahalbidetu du ere hainbeste jenderi ekimen batean parte hartzeko proposatuta, edo baiezkoa ez, ematea, eta iritzi publikoan ere Ipar Euskal Herrian harrera ona izan dugula. Jarraituko dugu, puntuetan sakontzen, gero etorriko dira, aipatutako ideia batzuk berriro etorriko dira, seguru asko, baina bigarren atalera pasan nahi nuke, militantzia ereduei buruz edo, ea zer, gauzatxo batzuk entzun ditugu, baina, pixkate zehatzago ez da, alegia, ze militantzia eredu ikusten dituzuen zuen inguruan, implikazio mailak, anistazuna, militanteen parte hartzaileen jatorria, genero atletik, adina atletika zuen kasuan agazo, zerago identifikatuagoak dira, ez da? Baina, tradizio politiko-ideologikoetatik edo, eta implikazio mailak esan dugu bezala, pixkate horren inguruan, zerbait gogoetatu duzuen, Bai, Joan. Guk horre komentatu dituzune aldagai horietan, lehen komentatuz 2019koa dela gure mugimenduan, nahiko ibilbide laburra daukagu, baina esango nuke aldaketatxu bat egon dela bere laburrean urte hauetan. 2020an sartu nintzen Sukarrorian, elkartea sortuta urte betera, eta gogoratzen dut lehenengo urteetan 4-5 lagun elkartzen ginen bakarrik, hori astero oso implikazio maila handiarekin, eta ekintza nahikotsu egiten genituen orduan ere gure txikitasunean. Baina, komentatzen zen ze adin aldetik, genero aldetik, ze anistasun mota dagoen, eta gogoratzen dut 2021an edo urtearen amaieran normalan hausnarketatxo bat egiten dugu urtea zelan joan den, zerronka dauzkagun eta apur bat pentsatzeko, eta taldeari begira pentsatzen hasita begiratzen genuen elkarri, eta esaten guztiokara gizonak. 30 urteren bueltan, bizardunak eta 5 irakasleak, hemen arazo bat daukago.
Gainera, gauza batzuk oso agerikoak ziren, ez? Adin eta genero aldetik oso talde homogeneoa ginela, zalantzarik, ez? Gero azten zara konturatzen dago. Oso inguru geografiko berdinekoak, klase sozial berekoak, ia lanbide bera guztiok. Hemen lanketa bat egin behar dugu beste jente bat erakartzeko, ez? Lehenengo lorpena izan zen emakume bi erakartzea. Ez da erreza, bizardunez osatutako talde baten, emakume bati planteatzen dio zurbiltzea eta esaten dut zerbaitik ez dago beste emakumerik. Zerbait egongo da, uste dute gustura sentitu zirela, oraindik hor daude. Eta emakume batzuk egotea gainera esango nuke eman ziola beste ikuspegi bat, lehen ez dakita Ainarak edo Marina komentatu duten, barrura begirako edo zaintzari begirako ikuspegi bat zertatu dela feminismoak beste gizarte mugimendu batzutan guri gutxienez gertatu zitzaigun, momentu baten beste hausnarketa baten sartu berri ziren emakume hauei galdetuta esaten ziguten, beraiei oso harrigarria egiten zitzaiela ze ikuspegi produktibista genuen nolabait esateagatik gure eguneroko jardunean, zenbat ekintza egiten genituen kanpora begira eta ze gutxi barne hausnarketarako edo taldea osatzeari begira, igual gizonok bakarrik egongo bagina ez genioke horri garrantzirik emongo ez genuke horren inguruan hausnartuko, Eta azkenengo urtean esango nuke oraindik aniztasun handiagoa izatea lortu dugula taldean, nahiko sistematikoki hasi gara asanblada irekiak egiten noizean behin, jentea erakartzeko, segurazki orain arte egin dugun lanak eta gure inguruan apur bat ezagunagoa izateak ere balio du, beste perfil batzutako jendea erakartzeko, eta zorionez aurten lehenengo aldiz izan dugu lehenengo izan aipatutako beste arazo bat, arazo deitu dakioke, badagoela jentea euskeraz ez dakiena gure taldean, kasu honetan nahiko lagun behi direnez bakarrik susurlariekin konpondu dezakegu edo konpondu gaitezke batzarrak elegitan egiteko. Hor badago bilakaera bat, oso sektore jakin bateko talde txiki bat izatetik, apur bat taldea zabaltzera, espero dute ibilbide horretan sakontzen jarraitzea. Eta gero, taldeari begira ere komentatu dut, talde nahiko txikia garela, implikazio handikoa, baina horre nik ikusten duen beste zailtasun bat, edo norbaitek baldin badauka lehen barita magikoa da aipatu den, norbaitek baldin badauka gero galde erantzunetan ongi etorriak izango dira proposamenak. Oso zaila egiten zaigu batzutan, hain talde militantea izan da, beste militantzia mota batzuetarako tartea ematea, ematen du sartu ezkero edo uneko egunean sartzen zarela edo ez dela erreza batzutan kudeatzea zelan guztiok ezin dugu ekarpen bera egin, eta gerta daiteke momentu baten ez eukitzea aukerarik astero asanbladara etortzeko, eta nola lortu jende horrek bere ekarpen egiteko modua izatea, eta militantzia maila ezberdinen arteko elkarbizitza bat edo sortzea. Hor beste anekdota bat ematearren, gure kide bi aita izan dira azkenen urtetan, eta jarraitzen dute bigarren mailan hor egoten, baina nabaritzen da oso urruntze handia izan dutela taldearekiko, normala da, neurri baten, baina zelan lortu jende hori ere nolabait engantzatzea, guztiok ez daukagu gure bizitzaren fase guztietan eguneko egunean egoteko gaitasunik, baina zelan lortu eguneko gehian ere egon alizatea, eta azkenen bi jardun erdik jardun oso bat egin alizatea. Gure kasu... Bai, ezta? Bai, orain. Gure kasuan militantzia ereduaren ganean ez dago eztabaidarik. Zan nahi dut, bazikinen, eta kontu da, guk, dugu nadinagaitik, gehienok datoz sindikalistak izan direlako, daude hor, edo ardura politikoak izan dituzelako, edo feminismotik, edo etxean egon direnak ere, badaude.
Lehen, bueno, hori nahi izan dut esan, eta, bueno, orain justu du gainera egokiago da loin izatea. Gure indargunetariko bat izan da, horre, bueno, emakume asko etxe barruan egon dira lanean, ikustezinak izan dira, kolektibo handi bat, eta kolektibo hori, bueno, movimentu honek lortu dauen gauzetariko bat hori ere izan da, ezta? Emakume horiek kalera ataratzea eta bizibilizatzea, ikusgarri bihurtu dire. Oraindik, bueno, asko falta da, hor karga kultural handia dagoelako eta bar, ezta? Orduan gero, guk militantziarako edo lanak egiteko edo movimentu honetan egoteko, bakotxa bere buruen badauka, bere honen beste 60 eta ez dakiz zenbat urtean izan duen ibilbide mota bat, oso hor sartuta, ezta? Eta itzaltuta, ez da, hor dago. Hori aldatzea nik uste dut, zaila dela. Horrek ez dugu esan nahi, ez da nik honen ganean gogoetarik egin behar, ez da. Hori da gure kontua. Gero, badaude arazoak, esate batrako ni nator eremu euskaldun batetik. Orduen, Sarritan Bizkaian koordinazio batzarrak eta itia, oso gogor egiten zizkin iriz, segaitik, dana da gaztelaniaz, dana euskeraren ausentzia hori oso nabarmen esaten da, eta gainera, hor hain gara anitzoak, hor movimentu horretan gaudenok, Sarritan kidetariko batzu behar bada ulertu ere ez dut egiten, ni neuk euskera, ni neuk ez dakit movimentu honetan euskera aldarrikatu eta euskeraz egin nahi dudala. Orduen hori bada arazo bat, eta da esan duan abe, emakumena, ez da? Emakumea kalera asko eta asko, etzian egon diren asko eta asko kalean egon badaude be, eta herri batzuetan emakumea motorra badabe, gero erabakitze, organoetan esango dut, ez da erabakitze organoetan, ez da asambleadarioa da, ez da? Baina 40 lagun gaude, Sarritan gertatzen da, 35 gizonezkoak direla, eta gainotzekoak andraskoak. Naiz eta gero, herri askotan, andra hori edo emakume hori izan motorra. Hori da, eta parte hartzea izaten da, gero jarretuko dugu, ez da? Bai, hola ongi. Militantzia ereduen inguruan, gure kasuan gure dinamikako kide gehienak neskak dira eta lizeo adinekoak. 17, 18 urte hortakoak. Militantzia ulerkeraren inguruan, hor bazegoen ez, galderetan lehen militantzia esparrua izan zen pertsonetan, ala lehenagotik militante zirenetan, gure kasuan gehienen lehen militantzia esparrua da, eta nik uste dut hor ez dagoela desberdintasunik bi perfil horien artean implikazio mailan, agian lehenago militante izan den jendeak tresna batzuk edukiko ditu, ezakite plangintza bat nola osatzen den, kokapen bat, intuizio batzuk igual, baina egia da, inoiz militante edo ez, lehen aldiz militante den jende horrek, bagian ez dituela, aurretik militante diren horiek dituzten aurre iritzi batzuk, edo komplexu batzuk, orduan nik uste dut osagarriak direla eta aberasten dutela bi perfilek, ez? Ere bakoitza nondik datorren eta horrek zer eragin duen mugimendu desberdinekin ditugun harremanetan eta xuti gazte barruan nik uste dut gauden kideak toki desberdinetatik gatozela, tradizio politiko desberdinetatik, baina nik uste dut denak ados gaudela alik eta gehien izan margarela, alik eta gazte gehien, gauzak baldatu nahi baitugu eta orduan ikuspegi hori denok dugunez nik uste dut ez duela sortzen hor inolako talkarik, ez deus. Parte hartzean, zuek jartzen zenuten, nik ez dakit garaian nola izango zen, baina jartzen zuen gaur egun joera dagoela, ez? Agian militantzia puntualagoa izatea, militantzia zikloak laburragoak izatea, eta hor, guk ikusten dugu puntuala dela, agian jende batek, lehen esaten duena, errexago esaten digula baiezkoa, ezakit ekimen batean parte hartzeko, ala eskukolpe bat emateko,
bizitza militantziaren arabera edo larun batero bileretara etortzeko konpromiso hartzea baino ez, agian erresago ematen dela ekarpen puntual hori guretzat beharrezkoa dena eta hori. Eta militantzia zikloak laburragoak direla, ez dakit, nik uste dut beste faktore asko sartzen direla gure kidetan, ikasketak, lana, egoera pertsonala, kirolak, beste lehentasun batzuk, aisialdia eta horrek eragiten duela, agian politikoki ados egon edo erronka partekatu arren, jende bat igual momentu batean atzera pauso bat ematen duela, berri sartzen dela, nik uste dut joera hori bai gertatzen dela ere gurean. Guk pixkat horren aurrean hartu genuen erabakia izan zen jendea binkulatzea gehiago sektorekak egiten ziren lanketekin eta ekimen zehatzekin. Ikusten genuelako zaila zela momentu hortan Ipar Euskal Herrian gentozen utxunetik, baina baita gu sortu berriak ginelako jendea binkulatzea proposamen osatu eta itxi batekin eta osotasunean baiezkoa ematea jendeak proposamen itxi horri. Ez pentsatzen genuen erresagoa zela gai zehatzen bidez binkulatzea, ekimenen bidez, eta gero saiatzea hori pixkanaka egituratzen. Orduan, horren alde egin genuen guk. Eta borroka moldeen inguruan, nik uste dut hor, jende guztia eroso, baudela desberdintasunak ez, jende bat eroso sentitzen dela agian gehiago ekimen mota batzuk konfrontatiboagoetan, edo ez, ekintza zuzen hortan, ez, salaketa gordin hortan, eta beste batzuk erosoago sentitzen dira agian tentsio gutxiko ez, dinamiketan, ekimenetan, alaiagoak diren horietan, ez, eta nik uste dut biak diela bateragarriak, eta batzutan gehiago zerikusia duela horrek identitatearekin, ez? Jendea ze markoetan sentitzen den eroso, zer kasetzen duen jendea pertsonalki, eta batzutan nik uste identitatearekin, identitatean duela igual estrategia baino gehiago, ez? Dela ere norberak bere buruan nola ikusten duen hortan. Baina hori, gusaiatu gara denetarik egiten, transgresore edo ekintza zuzen hortan adibidez, 21 gazte sartu ginen Ipar Euskal Herrian golf zelai batean, ez, aldaketa klimatikoaren aurkako mezu batekin, eta saiatu ginen golf zelai batean baratza bat landatzen, eta hori izan zen, ez ekintza zuzenago, baina ikusten genuen, hori egiteko ere behar zela aurretik, ikusten genuen bazegoela horren inguruan adostasun bat iparraldean eta hori egin genuen eta jendeak oso ongi hartu zuela sentitu genuen eta berriz beste ekimen batzuk askoz lasaiagoak, adibidez Santiago Zubian 30 bat gaztekin genuen etorkinek pairatzen duten errealitatea salatzeko mural batzuk margotu, egurrezko plaka batzuk askoz lasaiagoa eta beste jende batek baiezkoa eman zigun agian aurrekorako ez ezkoa emango zuena, ez. Orduan nik uste dut hori borroka molde ezberdinak daudela eta osagarriak direla. Aitzol, hain zuzen orain amaieran bi ekintza horiek aipatzerakoan, ez da batean krisi klimatikoa aipatu duzu eta bestean berriz migratzaileen krisia eta alde horretatik hori gero hurrengo puntuan landuko dugun, ez da, aliantzak, harremanak eta beste mugimenduekin harremanak eta bete-betean sartzen gaitu horrek. Aurretik ala ere, nahi nuke pixkat aipatzea pandemiaren kontua. Aitzol, zuen kasuan, zuen mugimendua, oso gazteak zarete gainera, baina mugimendua 2022an jarrizten abian, pandemiaren arorik gogorren abeintzat pasatuta zegoela, ez da? Hala ere, hitza emango dizute. Baina, akaso, ez dakit, irurok itzein duzu, baina ana zuri galtuko nizuke, otutzen zaidalako behar bada, zuen mobilizazio zera, ez da, erritmoan, ez da, bete-betean jozuela pandemiak, eta orduan zuen martxa horretan, 2018an hasi zineten, esan duzun bezala, ez da, astero kalera ateratzen, eta orduan pandemiak hori erditik eten zuen, eta horren inguruko zerbait esan nahi bazuen. Ala da, ez da. Pandemiak, alde batetik, zoritxarrez, pandemiak egin zuen izan zen, gure kide asko eta askok, aktiboan zeudena, planeta honetatik alde egin zuten, ez da, kide askok. Baina, nik esango nukena da,
Claro, eta horre, bueno, zarretxeatan eta gertatu zen hori, bueno, hori eta notakigu, horren ganean, nik ez uste dut ja komentarioak sobra daudela. Edo zelan be, pandemia sasoian, hori dana horrela izan da, kalea eta utzi genuen, baina movimento bera esan geldi egon. Esan nahi dut, jarreru genuen, ez kalean egoten gara moduen, baina bai, nik ez dut lehen komentatu, baina argi dagoena da gurian be, geruzak daudela, eta badaude batzuk barruko geruzan ari direnak, eta hoien eskema da, 24/7 eskema hori, 24 ordu 7 egunean. Batzuk horrela dabiltza. Eta, gero geruza horretan edo geruzetan kanpora guazen neurrien, gero eta implikazio txikiagoa dago, ezta? Horren, barruko geruzatan gaudenok edo daudenak, inkluso pandemia sasoian etxeratuta egon ginean be, guk modu telematikoan eta jarretzen genuen, gure planteamendu egiten, zera pandemiatik urten egiten genuen erako beste ekimen batzuk eta prestatzen, eta gogoetak egiten. Zene dut pandemiak, gure kolektiboa gogor jo zuen, evidentemente, adinagaitik, baina eraberean esan dezakete pandemia sasoian ere, inkluso etxean egon garenean, jarritu dugula lanean. Da, nik uste dut, ezkerra jarritu genuena, ze, pandemiak inoen beste uso bat izan da, bakotxa beretzean sartu baginen eta modu individualdean eta beste inoaz ezelan kontaktorik egin barik pasatu bagenuen hori guzti hori, gaur egun behar bada movimentua hilda egongo zan, ezta? Zergaiti, pandemiak besteak beste ekarri zuen gure kolektibora, imaginatzen dut beste kolektibo askotara ere, baina beldurra. Beldurra, duzunera dia da, zure helmugan ondau, gogorra da esatea, baina horrela da, eriotzean, garbi dago. Zan edo, behar bada, ez da, 30 urtek itxego baduzu, esalei, gorputzak ez du horrenbesteko desgasterik, eta behar bada holango pandemia batera, edo izurte batera, edo ez dakizteri, etorri izan horreri, eurre egiteko behar bada, gaitasun handia du zure gorputza, baina, klaro, guriak gastatuta daude, baina, nik esango nukena da pandemiak egurra bai, baina eraberian, ez ginen gelditu, eta horrek mantendu du mugimendu bizirik, eta gero barriro kalera izten garenean, hor gaude. Edo zelan ere, esate baterako, Bilboko plaza da, plazarik eta hundiena, eta kopururik eta gehien duena beti, baina pandemia horretik eta pandemia ostetik horre kopurua aldatu zen. Besteak beste, bildurra bebai, eta gero besteak beste, indar politikoen batzuk euren lan egin zutelako bebai, Zerbait ditzaitik ez diazu galdetu baina. Justo hori pandemia sortu baina hilabete batzuk lehenago sortu zen gure taldea, ez dakit kasualitatea den justo gainera hori gaixotasun tropikal baten izena daukagu eta gero pandemia bat etortzea. Baina, lehenengo pertsonan esango nuke zigula horren beste eragin, talde bezala, jarraitu genuen elkartzen eta gero gure kasuan gehienak Bilbokoak Bilbo ondoan bizi garenez o bizi ginenez momentu horretan etxetik ateratzea posible izan zen momentutik aurrera aukera auki genuen aurrez aurre elkartzeko ere eta nik esango nuke taldeko dinamika zuela horren beste eten. Mugimendu ekologistari begiratuta modu zabalago batean bai iruditzen zait, justo 2019an nik justo Euskal Herria lurreratu berri nengoen, kanporan denboraldi luze bat eman eta gero, baserien sortzen olatu ekologista gazte bat, apurret Fridays for Future, hildotik eta hori bai pandemiarekin esango nuke nahikotzu eten zala, gero jarraitu du existitzen, baina ez du izan aurretik sekarren indar hori edo hartuko zuela ematen zuen indar hori ez du berriro hartu, nik pintzat ez diot igerri. Ez dakit zer ikusia izango duen mugimenduak berak lehenagotik zeukan euskortasunarekin edo sare sozialetatik sortu den zerbaitek eta horren besteko ibilbiderik ez daukan mugimendu batek igual desegiteko probabilitate handiago izan dezake ez dakit. Baina gero horretaz aparte ere bai komentatu nahiko nuke pandemiak beste alde batetik borroka ekologistari begira iruditzen zait pare bat gauza erakutsi dizkigula ere bai irakatsi dizkigula. Batetik kriston lasaitasuna izan zela naturarentzat guztiok etxean geratzea eta mundua apur bat gelditzea.
kutsadura indizeetan, CO2aren kontzentrazioan, adierazle askotan, inoiz ez da egon horrelako hobekuntzarik. Zentzu horretan igual krisi ekologikoari aurre egiteko igual 7 pandemia beharko genituzke bata bestearen atzetik. Ez hobe beste bide bat hartzen badugu. Baina horrek bai adierazten du moduren baten, posible dela gaur egun martxan dauzkagun jarduera ekonomiko asko gelditzea horren besteko katastroferik eragin gabe. Honek ez du esan nahi jende batek ez zuenik oso txarto pasatu maila materialean. Baina bai posible izan zela jarduera ekonomiko batzuk gelditzea eta munduak martxan jarraitu zuela eta oinarrizko behar gehienak mantendu zirela kenduta oso modu prekarioan bizi den jende batez hori ere ahaztu gabe. Eta bigarrenez ere esango nuke pandemiak irakatsi zigun beste kontuan hartu beharko genukena etorkizuneko trantsizioi begira da nire ustez minik handiena egin zigun alderrietako bat momentu horretan izan zela harremanak etetea bera. Maila materialetik haratago, eta askotan gure ongizatea eta zoriontasuna kontsumoan oinarritzen dugun gizarte honetan iruditzen zait garrantzitsua konturatzea hor egon zen kalterik handienetako bat izan zela kontakturik izateko aukerarik ez izatea, eta benetan ondo bizitzeko behar dugun klabetako bat sare sozialak direla, baina ez Twitter, Facebook eta horre sarean dauden horiek. Benetan eguneroko harremanetan ehuntzen direnak, eta agian aukera daukagula, hori aurrera lantzeko edo beste hitzaldi baten lantzeko kontua litzateke, baina aukera daukagula bizitza honak sortzeko beste bizitza eredu bat izan da ere. Enuke nahi zure adinean harrapatu izana. Hirugarren puntura pasako gara orduan, batetik harremanak erakundeekin, erakunde publikoekin, eta gero harremanak lehenik bintzat zuen arloko, nolabait ez datarren, beste mugimenduekin. Horri buruz, Aitzol, hasi nahi baduzu? Bai, beste mugimenduekin ditugun harremanetan, arlo berdinekoak diren mugimenduetan nik uste dut hor desberdina dela, eta gehiago Ipar Euskal Herrian azkenean xuti gazteko kideok ere bagarela gazte mugimendu zabalago batzuen parte, ez? Ta modu hortan nik uste dut sortzen direla harremanak beste gazte sektore batzuekin, beste gazte batzuekin. Xuti gazteko kideak adibidez bagabiltzalako ere Euskal Herria zuzenean festibalean, gaztetxeetan edo etxepareko ikasle asanbladan adibidez, eta nik uste dut harremanak gehiago hor sortzen direla modu naturalean Ipar Euskal Herrian. Beste esparruko eragileekin, guk ditugu sektoreka edo erreferentziazkoa guretzat edo bide lagun direnez, eragile batzuk, politiko instituzionalean bai, ekologismoan bizi, borroka sozialetan alda, sindikalismoan agian lab, laborantzan LB, etxe bizitza plataforma etxe bizitzaren auzian, konfederazioa euskararen auzian, eta guk azkenean sektorekako gaiak landu ditugunean, elkarlanean landu ditugu, eragile hoiekin batera ere, eta hortaz aparte guk ikusten dugu gure burua espektro zabalago batean dela mugimendu abertzalean, ez? Orain gira prozesua abiatu duena, norabidea berdefinitzeko, eta gure eginkizuna izango da guk uste etorkizunean, mugimendu abertzaleak hartzen duen norabide hori ere, gazte mailan logika horrekin jardutea, eta badugu lanbizio bat ere, mugimendu abertzalearen sektore guzti horiek, ez? Sektore anitz guzti horien, gazteri izateko edo, ez? Eta Euskal Herriko beste eragilekin, momentu honetan xuti gaztek organikoki edo ez du harremanikola mugimendura beste eragilekin, gero xuti gazteko kideok baditugu harreman naturalak Euskal Herriko eragileekin.
Erakunde publikoi dagokionean, guk momentuz ez dugu behar hori izan, erakunde publikoekin harreman hori izateko, baina etorkizunean ez dugu baztertzen, batez ere Ipar Euskal Herri mailako erakunde lokalekin, izan udaletxe, herri elkargo, harremanak izateko behar baldin bada. Intersekzionalitatearena gero, edo... Ana, zuen kasuan, erakundekin eta, udaletan aritu zarete, mozioak sartzen, legebiltzarrean ere bai, nola ikusten duzu? Bai, alde batetik, pentsio dunen artean, dago horre talde edo multzo handi bet, gure mugimenduen ez dagoena. Zegaitik ez dago, behar bada alderdi politikoen batek beste modu betera kudiatzen duelako, eta hori Bizkaian oso garbi da, jubilatuen etxeatan eta buelta horretan eta ibiltzen diren pentsiodunak, horiek asko ez daude, asko batzuk ez daude gure mugimenduan. Alderdi betek hor ditu, eta, lantzean egitaia bat egin eta erdi engainatuta ere egon ditezken momentu batzutan, eta, alde batetik hori, ezta? Baina gero, guk badaugu neko hartu mone zera, maiztasun handiko hartu mona, movimentu feministegaz eta kaste movimentu egaz, orokorrean esan da, horrekaz beti, egiten ditugun ekimenik edo guk planteatzen dugunean oso ohikoa da bi movimentu horietara joatea. Gero, batek erantzungo dugu, besteak ez dugu erantzungo, baina esan edo gu beti ze uste dugu subi, aliantza, edo esan, konvergentziak horretara joan behar duguela, ez nik uste dut borrokak aspaldiko urtetan oso atomizatuta egon direla. Gero, gehiengo sindikalagaz bai, badugu, beti joaten gara, gure ekimenak eta planteatzen, eta ere berian interpelatzen ere. Uste dugu, gauza batzuk eta eurek egin beharko, nien asartzean, sartuko sindikatu izan egin behar duen, esaten, baina, hor baditugu oso batzuk komunean, eta orduan, beti joaten gara, elkartasun, edo apoioa, edo, eskatzen segun eta ekimena zein den. Gero, indar politikoekin eta beti goten gara, salbu bat, dude barik boxe gana ez gara egoten, ez diogu papeli pasetan, esan nahi dut, ez? Nekoa da Pepe gana joatea, nekoa. Normalean jendeak, indar politiko guztiek hartzean gaitu, irribarrerik eta ondinagaz, baina argi dagoena da, batez be bat edo bi dire gurekin bat eginda datozenak, bat egiten duenak. Eta gure aldarrikepenekin bat eginda daudenak. Nahiz gero, behar bada, behar den beste lortu ez eurek dauden instituzioetan. Eta guk, indar politikokin egoten gara, bai Gasteizko parlamentuan dauden indar politikokin, bai Nafarroko parlamentuan daudenekin, eta bai Madrilera ere joaten gara. Zegaitik, oraindik pensioaren ganean eskuduntza asko transferitu barik dagoelako. Eta hor gainera daukagune da, gure movimentuen, esan dut, anitza, ez da, baina kontu da, eta hori batzutan arazoa da, batez batzuentzat, batzuk ari gara Euskal Herritik Euskal Herrira, naizta Madrilek zer egiten duen eta horren ganean beti zurri ibili behar, ez da, esan dut adi ibili behar, ez? Baina movimentuko beste ekide batzuk, euren ibilbide politiko sindikalagaitik edo, Euskal Herritik batez be Madrilera begire dauz, Espainiara begire dauz, enuk esango Madrilera begiretan nokauz, gobernura begire, han erabakitzen direlako guri eragina egiten duten gauza asko, baina oso desberdina da planteamientu, ez da. Hori da, eta udaletan ezarri goten gara, eta batez be, gobernu zehatza dagoen udal askotan. Hor esate baterako, besteak beste egin genuen, mozino batzuk eta sartu gentuen bankaren gainean, badakizu, lerro luzeak egin behar herri batzutan, zera presentzialik ez, makinen bitartez, eta batago jentea, sekule santa ordenagailu bat ez duen erabili, eta mobile darabilena, baina justo deitzeko eta deiak hartzeko, orden hor mozino batzuk eta planteatu gentuen,
besteak beste, banka publiko baten aldarrikapena begiten genuen mozino horretan. 200 udaletan edo ginen eta 130 udaletan zera mozio hori onartu zen. Eta horietatik biten edo deriten, alderdiri bat edo abstenidu zen, eta besteren baten exigitu zuen banka publikaren idea hori kentzea. Hori da, abertzalea den alderdi bat, baina eskumatarra dena, garbi dago. Ez? Oso garbi. Eta parkatu segundo bat, oso importantea da. Batez be, herrialde batetik bestera desberdintasuna dago, ez da, badago Bizkaian, Araban ez du horren beste funtzionatzen, horren neurretik pertsona bat abilako eta pertsona horren jarreran arazoa da. Baina badago babestu elkarte bat, eta babestu elkartea da, zera sarritxeatan dauden egoiliarren zeniden elkartea. Da, hoiekin ere oso hartu monestue daukagu, ez da? Horre, zaintza kontuek, eta ikuspegi sozio-sanitario hori, eta osasungintza, eta, esan nahi dute, aipatu nahi izan dute babestu, benetan egiten duelako lan ona eta garrantzitsua. Osondo, Joanes, galera bera, erakundekin eta ekologismoko bestelako mugimenduekin, egia esan ekologismoaren baitan, hainbat talde lokal, lurralde mailako, nazio mailako, nazioarteko mailako, nola kudeatzen da hori? Laburrenetik hasiko naiz, erakunde publikoekiko harremanarekin. Egia esan, okurritzen zaizkit bakarrik bote prontoan momentu bi harreman publikoekin erakunde publikoekin nolabaiteko harremana izan duguna. Oso muturreko kasuak gainera, lehenengoan ponentzia bat eman genuen parlamentuko mahai baten, klima aldaketari buruzko mahai baten, ez dut goratzen oso ondo nork gonbidatuta, oraintxe. Eta bigarrenean, izun bat jaso genuen Gran Bia musteagatik hormugoizko bidoi bati lotuta. Ponentzia bat eman eta izun bat hartu hori bada harremana. Hori momentuan esango nuke nahiko harreman konfrontatiboa daukagula erakunde publikoekin, oso ikuspegi ezberdina daukagulako krisi ekologikoari eman beharreko erantzunari dagokionez. Erakunde publikoak orokorrean, salbuespenak salbuespen oso begira bat, tekno-optimista baten edo daude, ematen du eguzki plaka batzuk jarrita, kotxe elektrikoak erosita eta beste lau teknologia aldatu eta irtenbidea emango diogula honi. Gure ustez asko zeraldaketa sozial sakonagoa eskatzen du aurrean daukagun desafioak. Eta testuinguru horretan ez dakit txominek izango duen klaberen bat, baina oso zaila egiten zaite realitatetik idealerako zubi hori zelan eraikitzen den, joango gara, porka. Eta gainera horrelakoetan, zubia eraiki ala pasatu behar denez, agreioa jarri eta pausu bat eman, joan bar izaten da. Beste gizarte erakunde, beste gizarte mugimendu batzuekiko harremanari dagokionez, esango dut asko sendoago gabiltzala horretan, bai beste mugimendu ekologista batzuekiko harremanetan eta bai bestelako gizarte mugimenduekiko harremanetan. Beste mugimendu ekologista batzuekin, Zagorre komentatzen zuen bezala, nik esango nuke orain arte mobilizatzeko gaitasun handiena izan dutenak izan direla borroka lokalak resistentzia konkretuei lotutakoak, AHT-aren kontrako taldeak direla, meategiakin baten kontrako talde bat dela, edo oso asko zerrezagoa izaten da jendea erakartzea inpaktuak etxe ondoan eta argi ikusi daitezkeenean. Eta orain horren aurrean daukagun erronketako bat iruditzen zai dela borroka lokal horiek guztiak zelan josi eta zelan elkartu beste ikuspegi globalago batekin edo lanean gabiltzan taldeekin. Eta horretan ere bagabiltza, egin izan ditugu dinamika konkretuak supersurraren kontra eta beste kontu batzuen arira talde askorekin.
iaz ekotopaketak antolatu genituen, eta 3 egunez egon ginen horre Portugaleteko gaztetxean, ez genituen guk bakarrik antolatu, baina beste kolektibo askorekin batera antolaketan parte hartu genuen, eta balio izan zuen Hego Euskal Herriko, batez ere Hego Euskal Herriko hainbat talde ekologistarekin harremanak iosteko, eta hortik abiatuta jauzi ekosoziala izeneko dinamikaren barruan ere lanean gabiltza, Hego Euskal Herri osoko beste talde askorekin batera. Eta gero harremana izan dugu ere, normalean kontu puntualagoetarako mugimendu ekologistaz kanpoko beste gizarte mugimendu batzuekin. Adibide batzuk ematearren aldezarreko etxebizitza sindikatuarekin, asetekin pobrezia energetikoaren inguruko dinamika bat egin genuen, sindikatuekin eta kartela sozialarekin ere parte hartu izan dugu hainbat dinamikatan, Bizkaiko Eskauten Federazioari formazio bat eman genion haien begiralek ingurumena gaiak eskautetako umeekin zelan landu ikasteko edo Bilboko hainbat espazio edo Bilbo inguruko hainbat espazio autogestionatutan parte hartzen dugu, tartean Karmelan izaten ditu gure batzarrak, eta Karmela inguruan mugitzen diren taldeekin ere harremana izaten dugu, duela gutxi adibidez bertso saio bat antolatu dugu horko Karmelako kontsumo taldearekin batera, eta saiatzen gara gure borroka, inguruan dauzkagun beste gizarte borroka horiekin josten, hasieran esaten nuenagatik, iruditzen zaigulako ekologismoa ez dela kontu isolatu bat, eta gero eta gehiago iruditzen zait ez dakidea urrengo gaietara salto egiten nabilen, baina badago joera bat nire ustez, Alen Xabierrek ere galdetu diotxon nini, narratiba handien garaitik gatozela eta ematen du gero eta borroka atomizatuagoak ditugula, bakoitzak bere trintxeran borrokatzen duela, eta bai esango nuke, ez dakit lehengo garai marxistetara egin behar dugun buelta, segurazki ez, baina bai behar dugula ikuspegi globalago bat eta borroken arteko hartu emana ikusteko gaitasun handiagoa. Eta iruditzen zait igual horretan kontraerantzun bat edo badagoela azkenengo urteetan, bagatozela atomizazio fase zabal luze batetik, baina bagabiltzala zubiak eraikitzeko lanean berriz ere. Bai, ezke zuk dinosunaren arira, ezta? Gu ere, gure eskakizunatira direnak, ezta? Eta oso zehatzak eta dira. Baina, nik uste dut hoxe, borrokak eta ez dakit batu, ez dakit zen izan daiteke berbarik eta egokina hori izateko, ezta? Baina atomizazio horretatik urten egin behar da. Eta gure movimentuen egoten den beste eztabaidatariko bat izaten da esate baterako. Argindarrak gora egin du, ez dakit zen bat, eta horren gainean, klaro, ze horrek badu guregan eragin oso ziatza. Eta behar badago egon daiteke Bilbo bueltan edo Bizkaian edo Gipuzkoan bardin non talde bat hori lantzen ari dena, baina klaro, guri ere, orden, bestelako taldearen batek agertzen den arazo baten neurrian zerbait egiten badugu, gure eztabaida beti izaten da implikatuko gara, ez gara implikatuko guri dagokigu motor horretatik tiratzea, zen nahi dut. Eta behar bada, erantzun nahi izaten da, ez, guk motor horretatik tiratu ez dugu egin behar, baina egon behar da. Elkartasun badirazi behar da. Eta ekimena, eta segunetan ondi datorren edo zeren araberako ekimena dan, ez bakarrik egon behar dugu edo elkartasun badirazi. Haustantzian ze, egon modu aktiboan. Eta behar bada, antolaketan laguntzen. Zen nahi dut, nik uste dut, eta horrek sortzean du eztabaida eta batzuetan ez gara akordetara heltzen, bakotxa garalako garan modukoa, baina nik uste dut eztabaidatu behar dugula eta ikusi behar dugula modu integralian planeta honetan zer demontre gertatzen ari den. Bai, ja bukatzen joateko ezin izan duzu aguantatu. Nik intersekzionalitate hitza aipatu horretik aritu zarete hortaz, baina bai, pixkate horrekin azken gogoeta bat egin ez edo
bukatuko genuke, alegia mugimendu bakoitzaren eguneroko edo asteroko edo dinamiketatik gain azken urteetan agertzen ari den interesezionalitate eredu hori, ezta? Nola bizi duzuen edo benetanko, ez dakit, gogoeta pausaturik egiten duzen horren gain, praktika puntualez gain, benetan hortik bide bat ikusten duzuen, aliantzak sortzeko, bateratzeko, nola ikusten duzu bai? Joanes, zerbait esan nahi baduzu? Ez dakite. Ez lehen komentatu den esa parte, lehenengo apunte txiki bat, argindarraren eta komentatu duzu, guke hori, eman genuen egin genuen dinamika eta argindarraren inguruan, ibili itzaldi batzuk ematen eta gero manifestazio bat erantolatu genuen igoera gogorren dagoen zen sasoi horretan, eta Barakaldoko pentsionistek eskatu ziguten itzaldi ematen joateko. Askotan eskatzen digute, ez dakite. Eta gero ja, guk ez dakit interseksualitatea hitza uste dut ez dugula inoiz aipatu, horrela modu kontzientean, gure asamblada baten. Baina bai oso kontzientzia handia daukagula, hori, oso presente daukagula beste borroka batzuekin bat egin beharra, ez? Lehen ere komentatzen nuen, ez? Eta bakoitza bere txokotik atera beharra, ez? Lehen narratiba handien gai hori apur bat lantzeatik iruditzen zaitu igual, bai duela 70-80 hamarkadara arte izan dela sasoi bat utopia handietan oinarritua, bazeuden mundu hobe bat irudikatzeko gaitasun bat zegoen, ez? Gero ez dakit mundu hobe hori etorriko zen edo, ez? Irudikatzeak ez du derrigor esan nahi lortuko denik. Eta askotan behar bada irudikatzen zen mundu horrek bazituen bere gabeziak, ez? Pentsatzen nahi nahi zaiz, marxismoak ematen zuen alternatiba global bat eta erantzun nahi zion gizartearen arazo guztiei, ez? Zen zentratzen sektore bakar baten. Beste kontua da, behar bada, gehiegi zentratzen zela langile borrokan eta beste arazo batzuk ulertu nahi zituela galbae horretatik pasatuta derrigor. Baina, bai iruditzen zait horrelako bizio konpartitu bat edo narratiba handi bat izateak bazeukala bere alde ona, ez? Eta jartzen zituela hainbat mugimendu edo hainbat pertsona norabide bat beretsu baten edo tiraka, ez? Eta neurri baten hori falta zaigula, ez? Falta zaigula gaitasuna irudikatzeko norantza joan nahi dugun, ez? Imaginatzeko zelan ekoiztuko ditugun bizitza honak urrengo urte eta hamarkadetan, ez? Eta segurazki bizio hori ez da etorri behar ikuspegi bakar batetik eta ikuspegi dogmatiko batetik, askoz gatazkatsuagoa izango da eta hemen gauden eta ez gauden mugimendu guztien artean eraiki beharko dugu. Baina bai iruditzen zait hor dagoela klabe bat gizarte mugimenduen arteko harremanak ehuntzeko, ez? Eta horretan saiatzen gara dinamika konkretuak egiten ditugunean, beste sektore batzuetako mugimenduekin gai konkretu batzuen inguruan, ez? Lortu behar dugu nolabait datozen arazo global horien eta gure eguneroko bizitzen artean dauden joan etorriak ikusaraztea, ez? Klima aldaketa ez dela bakarrik gradu pare bat igoko dela lurreko temperatura, ez? Horrek eragina izango duela nekazaritzan, gure elikaduran, eta berdin hitz egin genezake biodibertsitatearen galeraz, justizia distributiboaz edo beste hainbat gaiz, ez? Gu berdin, hola, kontzienteki edo, intersekzionalitateari buruz ez dugu inoiz hitz egin, baina bai, saiatzen garela, realitatearen inguruan pentsatzean eta bai kontutan hartzen Ipar Euskal Herrian eta Ipar Euskal Herriko gazteek zapalkuntza desberdinak bizi dituztela, ez izan etorkinen aurkako zapalkuntza, emakumeen aurkakoa, euskaldunen aurkakoa, ez langileen aurkakoa eta beste hainbat zapalkuntza eta guzti horiek ematen direla eta guzti horiek ez batzutan modu desberdin batean ere borrokatu behar direla. Eta hortan nik bai uste dut
aldaketa batzuk eman direla, eta geroz eta pixu gehiago dutela orain, duela 10 urteko Ipar Euskal Herriko gazte mugimenduan, pixurik ez zuten agian gai batzuk, eta etorkinen inguruko auzia, edo ezakit, genero eta sexuanistasunaren ingurukoa, badagoela horre, gai berri batzuk sortzen direla, eta ezakit, adibidez, seguraski duela 10 urte Ipar Euskal Herriko gazte abertzale batek, mugaren inguruan galdetuta, aipatuko zuen, badela, ezakit, bi estatuk zapaltzeko erabiltzen duten, edo Euskal Herria zatitzeko erabiltzen duten tresna bat, baino ez etorkinen realitatea, eta gaur egun nik esango nuke edozein gazte abertzalek duela etorkinek bizi duten, injustizia hori, dela agian lehen gauza muga aipatzean etortzen zaion, orduan nik uste dut hor bai eman dela ikuspegi aldaketa bat. Eta aliantzen inguruan ere, guk horren arabera egin ditugu, eta gertatu zaigu, sektore batzuet edo aldarrikapen batetan egin ditugun elkarlanak, beste aldarrikapen batetarako balio ez izatea, eta ez zaigu kontraesankorra iruditzen, edo ez, hori, ezakit, kontraesanik gabe bizi dugu eure. Bueno, gure gauza bera, ezta? Mistuan egiten ditugunean asambleak edo bilerak intersekzionalidade berbi ez da sekule esan, ez da sekule entzun hori. Nik uste dut, konzeptu hori batez be feminismotik datorrela, uste dut, batez be, nire ingurun hala da. Eta hau bai erabiltzen dugu, batzuetan, movimentuen, ari garen, emakumeen bilerak egiten ditugu. Movimentu emakume guztiok, esan edo egin ditugu bi asamblea orokor, azkenengo 2 urtean, eta hor hor segaitik, hor beti segaitik egiten ditugu bilera horiek, movimentuari berari beste begirada bat emoteko, ez da? Begirada feministago bat emoteko, eta hor bai. Nik edo zelan behin intersekzionalidadea, horren ganean esan neikena da, mistoan ari garenean, hor gehienok gatoz edo datoz, langile klasetik. Zan nahi dut, hor jente asko eta asko da, momentu honetan, gauzia aldatzen doa, baina batez be hor dagoena da, 14 urte eta 16 urtegaz lanean hasi zen jentia dago, oso aktiboak direna momentu honetan, pentsiodunen movimentuak dire, batez be, estilo horretako, perfil horretako jentia da. Eta hor klase ikuspegi eta inkluso, marxismo santzuek eta, bentzuten dozuz, eta agerian daude batzuetan, eta ibilbide politiko sindikal hori dagoelako, ez da? Baina, hitza bera, ez da sekule main ganean nola mistoan ari garenean, ez da jarri. Gero, eskutuen behar bada bai. Arnaza pixkatar errezazue. Eta, entzulen aldetik ere, iruzkinik edo galerarik edo egin nahi bada, honetxe tartea. Itxuraz oso argi hitz egin duzu, Ez dut uste, nik uste lehena dela. Nik aldera mordoa egin dizkizu betia, ez zaite beste buru batzen, ez zaite besterik ez baldin bada, horrela xautzeko dugu, arratzaldera aurrera doa, eta eguzki pixkat hartzera joan gaitezke, denok batera. Eskerrik asko, hemen, Joanes, Ana, Aitzol, eman dizkiguzuen argibide guztiengatik eta zuei ere bai, eta bihar arte.